Egunon guztioi eta egunon bereziki goizetik akreditazioa lepotik zintzilik daramazuen horiei. Bai, hasi da Donostiako zinemaldia alfombra gorria prest dago, kursala dotore jarri dute, eta aktore handienak bezala gu geu ere Donostiara etorri gara, zinemaz gozatzera. Izarrandiei Maria Cristina hoteleko logelak eskaintzen dizkiete eta gu errauskine bezala gauero etxera itzuliko gara. Baina horrek ere badu bere txarma, bestela distirak itxutu egingo gaituta. Baina glamurrik ez zaigu faltako, ikusten duzue non gauden, Zurriola etorbidean, kursal parean, alfombra gorria ikusten da hemendik, baita pelikuletako posterrak ere, badakizue, naiz irratia lehen lerroan. Iraiako egun ederra da zinemaldiari hasiera emateko. Izan ere, gaurko egunez jaio zen zinemako aitzindarietako bat, Victor Schönström. 1979ko iraiaren 20an jaio zen suediar zinemagile eta antzezlea. Duela urte joan zen Hollywoodera lanera eta zine mutuaren urrezko aroan egin zuen lan. Garai horretakoak ditu bere bi film honenak. The Scarlet Letter, 1926an, gutun eskarlata kaleratu zuen, eta batez ere The Wind, 1928ko haizea pelikula. Bere garaian arrakastarik izan ez zuena, baina geroztik adituek zinemaren historian goi-mailako filmtzat jo izan dutena. 1930ean Suediara itzuli zen. 3 film ahostun besterik ez zituen egin, eta handik aurrera antzezle aritu izan zen antzerkian eta zineman. Aipagarria da, 1957an Ingmar Bergmanen Smultronstalet, basoko marrubiak filmean egin zuen antzezlana. Quelque chose, il est entré dans mon cœur une part de bonheur. Arrazoi duzu bai, eguna proposa da iraiaren 20a, nire aktore gustokoenetako baten urte betetze eguna baita. Sofia Loren, jaiotzez Sofia Villani Cioccolone, italiar aktore aski ezaguna da. Erroman jaio zen, gaurko egunez 1934 urtean, Helen Pink Tights, Two Women edo El Cid bezalako filmek eman zioten ospea. 90 urte. Buon compleanno, Sofia! Two Womenengatik lortu zuen aktore onenaren Oscar saria 1961 urtean. Ordutik, 11 sari eta aintzatespen jaso ditu, eta Kango epaimaiko presidenta ere izan da. Duela 50 urte etorri zen Sofia Loren zinemaldira, Paristik zuzenean, Richard Barton beso batean eta Carlo Ponti bestean. Argazkilariak txoratu egin ziren soineko txuri urdinarekin etortzen ikusi zutenean. Ai, oiana, zinema italiarraren liura, Federico, cosa fai, Federico! Mambo Italiano, go Joe. You mixed up Siciliano, you calabrese, do the mambo like a crazy. And hey, mambo, don't want a tarantella. Hey, mambo, no more mozzarella. Eta aktore gehiago, gaurko egunez jaio zen Fernando Casado Arambillet. Fernando Rey izen artistikoz ezaguna. Espainiar zinema, telebista eta antzerkiko aktorea izan zen. 76 urte zituela zendu zen, duela 30 urte. 1962 eta 1988an Donostiako zinemaldiko gizonezko aktore onenaren zilarrezko maskorra irabazi zuen. Lehenengoa, La Dudarengatik eta bigarrena, Diarios de Inviernorengatik. Eta datu hau Inigori asko gustatuko zaio. Fernando Rey jaio eta hurrengo urtean Peg Phillips aktore estatuatuarra jaio zen. Eta zergatik da ezaguna, Northern Exposure telesailean Ruth Ann Miller dendariaren papera egiteagatik. Ruth Ann.
Badakizue abestionek esnatzen hauela gauero. Nola, Barkatu? gauero edo goizero. Kontzeptua kuriosoa. Eh? Abestionek esnatzen hau gauero. Gauero. Bai. Hori garatu inbar duzu. Bai, Northern Exposure edo Doktoren Alaska telesaiaren engantzautan nagoela entzulei kontatu diet, ez zait asko falta dagoeneko, baina askotan lo hartzen du telesaiaren amaiera txampa horretan. Eta ze gertatzen da, konversazioek eta hor jarraitzen dutela eta nik lo hartu dudala. Baina hurrengo kapituloa iristen denean hortxe bapatean. Eta hor, esnatu egiten naiz, portatia izten dut, eta berriz ere lo hartzen dut, baina tira, esnatu egiten hau. Begira, ez Sofia, ez Fernando eta ez da Peg Phillips ere, aipatutako efemeriden protagonistak ez ditugu ikusiko zinemaldian, baina izar ugari ikusteko aukera bai izango du. Bai jauna, eta lehenengoa, Kate Blanchett. Oh. Bueno, aktore handi honek jasoko du Donostia sarietako bat. Eta aldi berean, 72. edizio honetako kartelaren protagonista izango da. Aktoreak hiria bisitatu duen lehen aldia izango da, baina egia da bere filmografiaren zati bat dagoeneko jaialdian proiektatu dela. Adibidez, 2003an Urrezko Maskorra irabazteko hautagai izan zen Veronika Guerin filma. Pedro Almodóvar ere ohorezko sari nagusia jasotzera etorriko da, eta bere azken filmeko, La habitación de al ladoko, lantaldearen zati handi bat izango du alboan. Tilda Swinton, Raúl Arévalo, Juan Diego Boto, Victoria Luengo, eta nola ez, Alberto Iglesias, bere filmetako ohiko konpositorea. Marta Etura aktorea izango da Donostia sariak banatuko diren galaren aurkezlea. Eta amaierako gala, Itziarri Tuñok eta Malcom Treviño Sitek aurkeztuko dute. Eta noski hemendik bueltaka ibiliko dira dagoeneko, zinemaldiaren 72. edizioa inauguratuko duten aurkezleak Andreu Buenafuente eta Berto Romero katalanak. Barbara Goinaga izango dute alboan. Beraz, entzule uneren batean ikusten baduzue, Goiurik Korrika ies egin duela, Berto eta Buenafuente ikusi dituelako izango da. Uste dut baitu egin nahi dituela ona ekartzeko. Bai. Akaso erresagoa da Buenafuente eta Berto ikusten badituz. Zuek ekartzea ona. Gronk ondoan gaude, hementxe Zurriela etorbidean, kursalparean, eta beraz, esan naizue lagun jator batzu ditugu naiz irratian, bigarren kafea egiten dute, kafe hon aterako dizuete, eta tira, gu ondo izan duko dituguela esan, eta ekarri gurera. Bai. En aquest món i t'estimo molt i també tinc por. Sempre porto un tros d'ahir. Aizu eta zer diozue Euskal Zinemaren inguruan, gaurtik hasi eta 27 arte, bertako zinemegintzako protagonistak gonbidatuko ditugu gurera. Aktoreak, koizleak, zuzendariak. Guztira 20 obra, 15 film luze, 3 telesail eta 2 film labur izango dira zinemaldiaren 72. edizioko euskal partaidetza osatuko dutenak, eta ia sail guztietan programatuta egongo dira. Sail ofizialan, New Directors, Zabaltegi Tabakalera, Perlak, Nes, Kulinari Zinema, Zinemira, Made in Spain, Belodromoa, Aurren Zinema eta EITB gala. Eta gurean izango dira, Jone Ibarretxe de la Cal eta Nerea Falagan Martin, hau ez da Hollywood aurkezten. Arantxa Agirre eta Jone Laspiur, 100 Bolandorekin, Garaño eta Arregi, Markorekin. Pia bat. Bai. Laguna moztu ziguten Paradisu zineman ikusiko gara Lehenku hau Ametsak forjatzen diren materialarekin eginda dago Paradisu zineman ikusiko gara Alemaniarrak Grisez jantzita eta zurdinez Oraindik ez da berandu Hala ere hori datorren astean izango da. Gaurkoak aurkeztu behar ditugu lehenago. Koldo Zoazua ekoizlea gonbidatu dugu, 3 lan estreinatuko ditu zinemaldian. Eta gaurkoan bereziki bat eta zariko gara, Soi Nebenka. Oso lan potentea. Ziur askok ezagutzen duzuela Nebenkaren kasua. Eraso sexualengatik kargu politiko baten aurkako lehen salaketa jarri zuen emakumea. Ausarta zeharo.
Egia esan, zinemaldi hontako tematika ere badator kritikatik eta injustiziatik, eta Ander Sagardik gaur aurkeztuko dizkigu bere 3 pelikulen artean bat behintzat, Nina pelikula zentratuko gara, bada horrelako egoerei eta injustizi referentzia egiten diona, eta beti ere violentzia sexual hori ere presente, zinemaldi honetan bereziki, beraz Ander Sagardirekin, aspaldiko lagunarekin ere ariko gara hementxe, urrengo 2 orduetan. Eta ikusi nahi dugun pelikulen zerrenda osatu dugu nazioarteko pelikulak, bertakoak, interesgarriak lan, oso interesgarriak daude aurten. Eta zinemaldiko beste protagonista bati buruz ere, arituko gara batzuetan ahaztu egiten zaiguta. Victoria Eugenia Antzokia. Oi, Bittori. Eta Gronxeko lagunak ere badatoz datorren astetik aurrera, diamantezko gosaria sekzio berezia izango dugu hemen naiz irratean, eta Gronx bide lagun dena kontatuko dizuegu segituan. Zuekin jaun Andreok zinemaldiaren ezinbesteko erreginetako bat, Oiana Maritorenak enbe, egunon. Egunon. Eta zinemaldiaren ezinbesteko beste erreginetako bat, Goiuri Zeizarandi, egunon. Egunon. Eta baina aurkezpenak egiten hasita, zinemaldian zehar gurekin izango dugun, bigarren kafean dagoeneko ahots ezaguna baduzu, Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendaria, bere saltxan. Perejila bakailu lapikoan nola Imanol González Gurrutxaga zinemaldian, egunon? Kaixo, egunon. Urduri? Bueno, dena berrian eretzako. Zoa pelikula oskez agendan, Imanol. Bazakit baino, 20 bat bai. Bai, ondo. Baina ondo. Tamainan. 20 da lasai ikusteko modu. Bai. No. Izketan ari zaizuen Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 822 du, goizak 10 eta 20 minutu, iraiak 20, 20 zenbakiaren bueltan egon gintezke iaia gaur zea osoan, saio osoan, 20 pelikula ditu Imanolek, 10 eta 20 dira, 20 ditu iraiak, bigarren kafeak 822, hora utzi digu pixka. Numerologia. Bueno. Esan? Guantxe begiratu eta dia 22 pelikula. Ez, baina ordu. 50 segundu itxoiten baditut, tortziron 22 programa, 10 eta 22 izango dira, eta Imanoleko 22 pelikula izango ditu. Egunon entzuleok eta ongi etorri hementxe zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest dagoen, saio berezi eta goxo ontara. Bigarren kafea naiz irratian, zinemalditik, zuzenean eta saio berezia prestatuta. Eta gaurko saioa abiatzeko, azken orduetan, azken egunetan, egia esan, ez daukan nila garbi noiz eta nola gertatu diren kaleratzeak, ez dakit, Olatz Salvadorren disko berriak zenbat denbora daraman kalean. Zue badakizue? Ez egia esan, inbeste zinema gora, zinema bera pelikulak, telesaiak direla eta musika erabat ahaztuta daukat. Ze gauzak, Bai, hori gertatzen da, izu zinemaldia denean, zinemaldia delako Durangoko azoka denean, Durangoko azoka delako beti, egoten dira urtean zehar aste batzuk, mikrounibertso, mikroklima, mikrokosmos batzuk sortzen dira, eta hor murgilduta zaudenean, beste guztiak agian ies egiten dizu. Atzera zenbakitan da, Olatz Salvadorren disko berria. 25ean da, Hori da. Aurrekoan naizen programazio berriaren aurkezpenean esan zuten. Egia da, bai. Olatz Instagramen daramatik usten, Olatz Instagramen azte guztia, atzera kontaketarekin, preseifarekin eta bestearekin, eta uste nuen diskoa dagoeneko kalean zegoela. Diskoaren eren bat kalean dago, ze aurreratzen joan zen azken Eguzki Printza, gerorik balego, lehenago basan izan zen, beraz, 3 single aurreratu dizkigu, baina lana badator eta entzuteko gogo ikaragarria daukagu. Hori bai, diote diskoa entzun dutenek aldaketa datorrela. Aurreko 3 singleetan ere antzeman genezakeen aldaketatxo giro hori, eta berak ere esan du, Olatz Salvador ere bazela datorrena, eta kaso jendeak ez usteko harrapatuko duela. Jendea ez ustean harrapatuko duela.
Tira gure txatean dagoeneko hainbat mezu, iepa aktorek, egunon den hori, egunon gaztiak, nire maite dut ala urten ezin izango dut jun, aber gorka hori maite dut alda, maite dut eza. Goiuri atzean tipo bat daukazu, bai, hementxe dauzkagu, gure naizguneko pantaila erraldoian aktore mordoa, eta hortxe joango gara pixkana. Pelikula guztia bekaletzen zein da dio, nigo goratzen naiz Donostian bizi nintzen garaian alfombra gorria ikusi nun. Hombre, gorka, bai. Alfombra gorria, eta Donostin bizi ezan jende asko etortzen da Donostira alfombra gorria ikustera egun hauetan, Ni txikitan etorritako naiz, bai. Ni txikitan nera betxoan nintzela Sinadura bila juten tren zinen? hartu eta argazkin bila. Sinadurak, ez dut inoiz ulertu sinadurena. Ba, nik baditu, nik Anthony Hopkinsena daukat, eta da, Wow. uste ilusio gehien egiten didana. Bai. Bai, eta nik hartzen dituen argazkiak eta sinadurak, Ja. bai, netza berezia zen. Karo, sinadurak horri baten. Zate duzu. Ah, bai, noski. Bai, Osea, kuadernon. nik normalen Gorputz- sinadura gorputzera? ez pelikulatan bertan. Osea, esan nahet, zinemaldin kasuan adibidez, jun izan naiz, zuzendari baten gana, eta pelikula fisikoan eman, DVD-arekin. DVD-akin edo Ah. Blu-ray edo loko bat. Neon pentsatzen, Imanol VHS garaikoa ez da, ez? Ja. DVD-a. Ah, oso na, Talare bai. zinemaldianen un du etxe Edo sekarriko. 8 milimetroseko pelikula. Baita. Bai, Hori oso. Bai, edo lata bat, ez? 25 milimetroko Bai. lata bat. Eta hor sinatu. Osa, nik ulertzet koraderno baldin maukazu, hor dauzkezula sinadura guztik, baina bestela, edo argazki baten, Bai. edo posterren baten. Nik argazkiak eskatzen dituen. Bai. Nik biak. Bai. Txikitan maitasuna erreprimitu egin ziguten. Ba, zinemaldian gara, baina egunero bezala guk maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa eta maite duten tartea abiatzeko. Nor nahi du abiatu? Nik badut maite dut eta maite dut eza. Hasi zeu ba. Venga, maite dut botako dut eta maite dut eza gordeko dut bukerarako. Pixkate topiko izango da, ze askotan kontatzen dugu hau, baina maite dut zinemaldira iritsi, atzo arratsaldean hemen izan nintzen naiz gune honetan, teknika pixka prestatzen, mikrofonoak eta kokatzen, eta ja, hasi nintzen topatzen jende pilo bat, ia zinemaldian bakarrik topatzen duzuna, edo horrelako ekitaldietan soilik topatzen duzuna. No, askotan horrelako gauzek badute jendearekin berriro topatzeko eta jendearekin berriro teko aukera hori ematen dute, eta zinemaldiaz gustatzen ez zaizkidan gauzak ere badaude, baina gustoko dut hori, aspaldiko lagunak, ikusentzunezkoan da bilen jendea, eta batean hemen oso agerian gaudenez, jendeak kaletik pasatzen da kursalparetik, eta ikusten gaitu, batean jendea gelditzen dela, atzo Ander Sagardoi eta Kepa Errasti pasaziren da, batera ja, lehen besarkadak. Eta orain txekorrika pasada, Maria Pilar Rodríguez beak idatzi zuen Euskal Emakume Zinemagiei buruzko libururik, daukagun libururik, gure Biblia, Euskal Emakume Zinemagien Biblia, eta orain pasada futin egiten. Hori ere gertatzen da, egunero gauzak ez dira... Ez dira aldatzen, ez? Nahasten dira hemen izarrak, izar giroan eta izarrak futin egiten. Hori da. Oian Amaritorenak enbezein zure maite duta. Ai, uste nun txanda pasaingo zen. Venga, Imanol, zein zure maite duta. Ez gara, nik esan marroket inoiz ez dela egin. Osa, gaur aipatu izan, niretzako gauza guzti hauek berriak dira. Ze ondo. Ez dakit, zehazki zer dan maite dut bat, unai zuei entzuten, baina, karo nola, nik ez duten inoiz esan, nik ez duten inoiz... Bueno, nire maite duta kasuntan da, nik guen dela 2 urte utzi nion gazte izateari, ze... Gazte txartela gendu zizuen? Ez, hemen zinemaldin dago... Gazte epaimaia. Gazte epaimaia, eta 25 urte arte da, eta nik, 25 urte horiek ja gainditu nitun, eta maite dut, pixkat, sentsazio horta bueltatzea, ze guain akreditazioa dauketela berriro, saiatuko naiz, edokiko eta aukera egunero ikusteko minimo 2 pelikula, maximo ematen ditena egunak, eta, maite ditut, olako asteak eukitzea, olako aukerak eukitzea, aste guzti baten ikusteko aldian pelikula gehienak eta inmersio puntu hortan sartzeko. Zer gauza, batzuk gazte izateri uzten diote, gazte txartelak entzen dietenean, beste batzuk gazte izateri uzten diete, jubilazio horbiltzen hasten denean. Eta batzuk gazte izateri uzten diote, epaimai gazteako kide izateko eskubidea galtzen dutenean. Hor jan ere bizitza aldatu zen guztiz,
Ja beste modu bate hartu behar da. Esatzen, ja lanean hasiko naiz. Oian, azina zure maite duta. Ba, begira, nik ere Imanolenarekin lotuko etzen, ni ere izan nintzen gazteipai maila, baina niri desente lehenago amaitu zitzaidan. Enun gogoratzen zenbat urterekin, eta ez nuke jakingo esaten. Eta gogoratzen ditut, garai horiek izugarri gustatzen zitzaidan, garai hartan 4 pelikula, eta ez dakit, asko zen, orain uste gutxixeo ikusten dituztela, eta nik gogoan daukat gainera asko gustatzen zitzaidala aurkezleek eta solasaldia eramaten zutenek egiten zuten lan hori. Eta gogoan dut bat, bereziki, pelikula baten ondoren asko unkitu zena, eta solasaldian, neharrez ere ontzan aurkezlea, jota niretza zen izugarri gaina, izugarri gustatzen zitzaidan nola egiten zuen. Eta orain ni ere bestaldean nago, ez? Eta parte hartzen du solasaldi horiek aurkezten, eta orduan politia iruditzen zait, bazuk nola orain akreditazioa beste modu batera bizi duzun, eta nik ere, zinemaldia beste modu batera bizi dudan. Eta aukera, berriz ere, pelikula ezberdinak ikusteko, jende berria ezagutzeko, pelikuletan askotan norbaiti buruzko pelikulak dira, eta hori ere deskubritzeko, izugarri gustatzen zait aukera hori, eta uste dut gazte epaimaiak ere ematen diola hemengo gazte jendeari, eta kanpokoei aukera eder bat pelikulekin gozatzeko, eta uste dut zinemaldiak duen gauza politietako bat dela. Bai. Eta gero Bataplanen egiten zen festa ere, hori ere gogoan daukat. Bai, hori, mira, orain galdu indugu hori, Manol. Aktorekin eta ibiltzen zinen, festa? Bueno, kointziditzen zen, baina, ez zinen ere asko. Bueno, ordu batetik aurrea, Miramarreko festa bukatzen danen, dena Bataplana jiste ziren, eta orduan bai. Nik enun ezagutu, zego gara joitan ja, ordu ditan nien itzen egoten. Ni igual ere ez bai, ni bai, oten nintzen bai. Ni gaur maite dut ez betetan nabil, ze oraintxe iritsi zait mezu bat, eta nire lagun Jon eta Sheilaren 3. umea jaio da. Beraz, maite dut oian, ongi etorri mundura. Egia esan, poza handia manditola batean sustean. Banekien egunotan gertatzeko azela, baina, kontu abegin beti dabiltza egunak bueltaka. Eta zorionez, batzutan bizitzak erakusten digu, ez? Eta atorrenak ematen duen postak ordezkatu behar duela askotan joan denarena. Eta batzutan topatu ere egiten dira, eta egun korapilatxuetan gertatu behar horrelako argi izpiak agertzea. Beraz, hemendik besarka da estu bat, Joni, bereziki Sheilari, eta Oiani, eta Manes eta Norari ere bai, orain anai arreba izatetik, bi anai arreba 3 izatera igaroko dira. Atze festa! Bai, ene. Bueno, jakizue Osaba Izebasko dituztela umeek, eta moldatuko garela, lagunduko dugula, tarteka baldin bada ere. Muixo handi familia. Eta kaso, ume baten jaiotzarako kantu ezin aproposagoa, egia da, lokanta rockeroa dela, baina azen lokanta egin duten abitarrek atzore erakutsi genizuen, nola gaiteko eten alditxoa egingo dute, zaintza lanetan murgiltzeko hauek ere, eta lokanta honekin jarraituko dugu maite duten tartean. Nik maite dut, ez dira zue galdetu, baina nik esaren egin beharko dut, aztuta zaudete. Baina kontatuko izuet, nik maite dut zinemaldiaren aurreko astean sentitzen den urduritasuna, astea ez, aste bat baino gehiago izaten dira, baina orokorrean ez soilik zinemaldiarekin bakarrik horrelako ekitaldi handiekin gertatzen zait aurreko asteetan, orduan egoten naizela urdurien, ikusten duzu, egiten dituzte prentsaurrekoak esanez, hauek izango dira aurten zinemaldian parte hartuko duten euskal pelikulak, honakoak izango dira etorriko diren izarrak, hauek estreinatuko diren filmak, hauek sail ofizialean lehiatuko direnak, eta hori informazio hori jasotzen jutea gustatzen zait, eta iristen naizia zinemaldia duela 3 aste hasi izan balitz bezala. Ez nekearengatik, baizik eta webgunea ikasi dudalako buruz, pelikulen sinopsiak irakurri ditudalako, trailerrak ikusi ditudalako, hainbat elkarrizketa entzun ditudalako, beraz, zinemaldia gaur hasiko da zuentzat, niretzat zinemaldia aspaldi hasi zen. Akreditatuen zure sarbide pasaitza buruz ikasi duzu ere bai, edo ordenagailua gorde du? Ordenagailua gorde du. Eskerrak,
Bai, ez da erresa izaten. Bueno, baina hori ere sortea da, akreditatuta gaude, prentsa gixaz, ikusten duzu, hementxe gaude kursal parean, eta orduan, noski, behar dugu akreditazioa, ze aktore, zuzendari, ekoizle, diseinatzaile, pertsona ugarirekin, askorekin egongo gara, eta behar genuen akreditazioa, eta hementxe daukagu, baina hori bai, ez gara, hola, lepotik zintzilik goizeko zazpietatik ibiltzen diren. Bueno, Nik lehen esan duzunean, egunon, akreditazioa daramaten horiei nik esan nuen behin ere maite dut eza hori zela. Ez dudala inoiz ulertzen zergatik eraman nik behar eramaten den. dut. Oiana. Bai, eta agia da nik poltsikoan eramaten dudala eta 3 aldiz edo 4 aldiz atera behar dudala bertatik. Baina, iruditzen zait, bai. Baita- Nire iritzia eman izan Nik dut esan behar, askotan. Goiurik idatzi duela esaldi hori. Bai? Baita, aipamen Beste txiki guztia bat. bezala. Kontuz kamaran QR-a erakustekin, ze igual jendeak Opa! aldizu Epa! datuak hartu eta... Osea, Eta irudia oso... nire sarrerak hartuko dituzte. Claro. Igual batzutan ontorreko zaizu, ezin dezu jun, eta beste norbait jungo da zure ordez. Eta pasa diezagulako Claro. informea. Claro. Baina, holako kasutan beti saiatu behar da QR asko ez erakusten. Eskerrik asko. Goizeko 10:34 minutu, aizue, ezertan hasi aurretik, guk kontatu nahi dizuegu, zer ikusi nahi dugun, eta zer ikusi, zer ez dugun ikusi nahi, hori akasora aipatuko dizuegu, baina, gure zinemaldiko horla mugarritxoak zein izango diren kontatuko dizuegu segituan, eta zuek ere, bota beldurrik gabe, gure txatean, zer ikusi nahiko zenuketen zinemaldi honetan, ze pelikulak sortu dizuen alako, ikusmina, zinemalditik akaso pasa ezin, baino zinematara iristeko zai zaudeten lan horiek, lanetako batzuk dagoeneko plataformetan ere ikusgai daude, esaterako gaur Ander Sagardiorekin Ninaren inguruan ariko gara, filminen ikusgai duzue, asko dago aipatzeko eta guk zuekin elkarbanatuko ditugu gure nolabaiteko plan, gogo eta zinemaldiaren desirek. Naiz irratian, bigarren kafea. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. Tira, kontatuko dizuegu esan da bezala zer ikusi nahi dugun, Goiuri, zer dazuk adibidez begiz jota duzuna eta bai ala bai zinemaldiontatik, guk aipatu ditugu hemen pare bat gauzatxo, Imanoleko 20 piku edo 30 pelikula ikusiko ditugu notan, akaso Goiuritanik zerbait gutxiago, baina dozena bat pelikula gutxienik ikusteko erronkatxoa badaukagu eta beharra ere bai, hori izango baita lana egunotan, baina hemen pare bat proposamen hola, pare bat, 3, zerbait berezia ikusi nahi duguna. Zertazuk ikusi nahi duzuna, Goiuri? Jarriko naiz nazioartera begira, aste honetan luze eta zabalariko gara euskal zinemaz, beraz, orain kanpotik datorren pelikula bat gomendatuko dizuet. Gomendatu ezin dut erabiliz, ez dut pelikula ikusi, orduan, gomendatu, ez, baina nik ikusi nahi dudana, hori xa, ez da gomendio bat, ez da deialdi bat, zuek joan zaitezen hau ikustera, da, soilik, niri interesgarri iruditu zaidan pelikula bat. Konklabe ikusi nahi dut. Konklaben ze gertatzen da, munduko erritual sekretu eta zaharrenetako bat. Eta zein da erritual hori, aita santua izendatzea. Aita santua Eliza Katolikoaren irudi gorena dela, aita santua hiltzen denean, beste aita santu bat aukeratu behar da. Hori da Fumata Blankaren zai egoten da. Hori da, bai. Ez da inbeste urte, azken urteetan batzuk bizi izan ditugu, ez? Bai. Baten bat, bai. Juan Pablo Bigarrena eta Reitzingeren azken urteetan ez da hori, hori duela urte asko. Hori duela urte asko, eta gero, Reitzinger eta Franciscoren artekoa, orain dela, 8 urte izango zen? Ez dut gogoan, ez da garantitxoa. Konklaben, hori aita santuaren aukeraketa kontatuko digute, ze bitxia izaten da, aita santuaren aukeraketa egiteko, abade, apaiz, hartzapezpiku garrantzitsuenak biltzen dira Vatikanoko gela batean,
giltzapetu egiten dituzte, ezin dira gela hortatik atera, eta ados jarri arte ez dira aterako. Eta esaten dute, hor tentsio asko egoten direla, azkenen mundu mailako kargu bada, eta beti izaten da. Nik uste dut Aita Santuak orain izan behar duela Hego Amerikarra, nik uste dut Asiarra izan behar duela Aita Santuak, nik uste dut Europarra, horrelakoak izaten dira, eta Konklabe filmak, horixe kontatuko digu, ze Aita Santuaren ustekabeko heriotzaren ondoren, Lorenz Kardinala izendatu dute Konklabea zuzentzeko. Eta Eliza Katolikoko buruzagi boteretsuenak, Vatikanokoko areto batean elkartuko dira, baina hor gure Lorenz gaixoa topatuko da konspirazio korapilatsu baten erdian. Eta Elizaren oinarriak astindu ditzaken sekretu bat deskurrituko du. Zergatik ikusi nahi dudan nik Konklabe? Batetik, iruditeriak faszinazioa sortzen didalako. Hau da, gizon apaiz guzti hauek jantzita denak gorriz, monjak kaperekin eta Vatikanoan eta eraikin zar horietan dena dela iluna, baino bapatean beraien jantzi gorri horiek sekulako kolorea, batzutan odol kolorea ematen diote irudiari, faszinatu egiten hau, oso iluna iruditzen zaitena. Nahiko, nien naiz fededuna, beraz hau iruditzen zait, ez dakit, pixka bat sektarioa. Eta sektek erakartzen daute ez parte hartzaile bezala, baina ikusteko nola funtzionatzen duen giza psikologiak, ez? Eta orduan hemen, ikusi dut trailerra eta ikusi ditut jantzi horiek, ikusi dut Vatikanoa, ikusi dut Italia, iruditu zait oso interesgarria ikusteko hori batetik. Faszinazio puntu bat sentitzen dudalako, erakarri egiten hauelako, eta bestetik aktorengatik. Ze Ralph Fiennes asko gustatzen zait, Stanley Tucci asko gustatzen zait, Isabella Rossellini baita, John Lithgow daude, oso aktore interesgarriak, lan oso onak egiten dituztenak, pelikula honetan elkartuta, tentsioa, horixe, iruditu zait, aproposa zinemaldian ikusteko. Above all others, certainty. If there was only certainty. Indiokerrek esan du gaztiak agian ez dituzu horren beste bizi izan, baina Inigo eta biok bizi izan ditugula. Aita Santuaren aukerak eta... Eta Francisco hori da 11 urtetik da Aita Santu, beraz. Bai. Pasa dira bat. Nik pelikula hau aipatzen ari zinela, ez dakit ikusi duzuen bi Aita Santuak pelikula, Netflixen ere ikusgai dagoena. Eta niri asko gustatu zitzaidan pelikula hori, eta uste dut, beste erabatekoa da, baina aktoreak ere bikainak dira pelikula hortan, eta, gomendatuko nuke ere, inguru hortan... Badauka mundu horrek zerbait iluna dena eta pixkat erakargarria egiten dena, ez dugu lertzen, erritualak dira, azkenen errituak ere, izaten du pixkat sorginkeriatik. Nik gogoan dut, Juan Pablo Bigarrena hiltzenean eta Ratzinger aukeratu zutenean, nola telebistetan eta irratietan zuzenekoak egiten zituzten San Pietro plazatik eta kea ateratzen zen eta ez, kea hau beltza da. Honek esan nahi du, ez dutela aukeratu oraindik eta jolas bat dirudi. Eta baino benetan daude, eta denak adi daude, eta kea agertzen da, eta kea txuria da, orduan baino beltza balin bada, ez, iruditzen zait, sorginen ipuin batean gertatuko litzateke zerbait, baino oso serioa da, azkenean Aita Santuak badu bere boterea izango du, ez dakit gero Aita Santuak zer egiten duen bere egunerokotasunean, baino bada figura bat, hori, mundu mailako proiektzioa baduena behintzat, eta interes asko daude, eta kontu ilun horiek interesgarriak iruditzen zaizkiet, eta beraz, Konklabe da proposatu nahi dudan lehenengoa. Ados, nik honako hau. La habitación de al lado, uste dute zinemaldiotako pelikula, hitzeginetako horietako bat dela, Pedro Almodóvarren lanik berriena. Sortzen du Espainiar zinemazaleen artean alako gatazkatxoa, Almodóvarrek ingelesez grabatu duelako, eta hemendik nire empatia Espainiar publikoari, ze niri zinemaldioetatik amorrua zerbaitek ematen badit, eta hau galdetuko diegu egunotan, eta pixkat temati izango naiz akaso entzule, da Euskal Herrian pelikula asko egiten ari garela, baina zinemaldi honetan fikzio euskarazko bakarra dago. Eta azken urteetan hola ibili gara. 1, 0, 1,
bi, 0, eta ez da euskal zinemagilerik ez dugula, ez da euskal zinemagileak lanean ez ditugula, baina euskal zinemagileak espainolezko pelikulak egiten ari dira, Almodobarrek ingelesezkoak egin dituen, edo ingelesezko egin duen bezalaxe, gauzat esango dizuet, akaso Almodobarrek bere filmografian espainolez ez da izan bat pelikula eginda, ingelesezko bat egitea horrelako lizentzia bat izan daiteke, gure zinemagintzan ez da ratio horietaz hitz egiteko aukera izangote genukeen, baina tira. Galdetuko digu protagonistei, zer behar duen euskal ekosistemak euskarazko pelikula gehiago gerta daitezen. Baina Almodobarrekin gauza bat gertatzen zait, eta da bere zinema gustatzen zaidala, bere figuratik haratago. Eta ez esango Almodobar gorrotatzen dudanik, ez dut horrelako tirrea berezirik, baina ez da pertsona bat, zeinarekin inoiz sentitu dudan alako hurbiltasuna, exzentrizismo puntu bat beti, eta hola, baina ala eta guztiz ere, nahiz eta bera pertsona bezala pixkat urrun sentitu, ez du esango Scorsese gertu sentitzen dudanik, baina badaude beste zinemagile batzukin. Sorrentinorekin zurituak hartzera joaten naiz, ez da azkenetan. Baina bida, Sorrentino da figura bat, askoz hurbilago edo erakargarriago egiten zaidana, hori da igual kontua, ez, erakartzen nauela. Baina Almodobarren zine asko gustatzen zait, eta gertatzen zait berarekin beste zuzendari batzukin bezala, pelikularen inungo trazari hartu da bere, ezer jakin gabe, pelikulak ikusi nahi ditu dela. Eta hori gertatu zait beste zinema zuzendari batzuekin, eta gertatzen zait Almodobarrekin. Ingelesez eginako pelikula, rodaje, repartu ikaragarria, tartean horre, 2 kiloengo dago, Juan Diego Boto dago, Julian Moore dago, Tilda Swinton dago, ikusi zenuten bihotzaren boomer momentua. Ez, Tilarena? Ez dut ikusi. Baina bai entzun nuela, elkarrizketa, sekulako grazia egin zidan, irakorri nuen, denok izan nahi dugu Tilda, baina askotan gara Julian. Eta zergatik esaten zuten hori, elkarrizketa batean galdetzen zietelako Tildari eta Tilda Swintoni eta Julian Moore, hemen egon diranean lanean, Madrietik hemen ez, Madrilen, esan nahi nuen, Madrilen egon direnean lanean, zer iruditu zaien Madrildik erakargarriena. Eta Tilda Swintonek egin zuen horrelako erantzun sakona esanez Madrilek baduela puntu ilun bat 80ko hamarkadako Londresen antzekotasuna duena eta mundu pixka bat alternatibo hori badagoela zati batzuetan, auzo batzuetan bizirik eta museoak direla izugarriak, ez dagoela beste hiri bat munduan horrelako museo zainduak dituenik eta sekulako erantzuna. Eta beste egun batean Julian Moore galdetu zioten. Zer gustatu zaizu egin, Madrildik, ez? Eta nik uste dut kazetariak espero zuela Tilda Swintonen mailako erantzuna, eta Julian Moorek esan zuen El Corte Inglés. Ai, ama! Eta orduan horregatik esatezun jendeak, bida, ez? Batzutan denok izan nahi dugu Tilda, ez? Horrela sakon eta interesgarri eta misterio txu, baina askotan garela pixka bat Julian. Zer gustatu zaizu Madrildik? El Corte Inglés gustatu zait. Eta kitxo. Ostra, ez da makala, Bai. Zuen esango zula janaria. Bai, nik ere urraiaztikoa. Ez, El Corte Inglés. Gaina marka eta guzti, Bai. Esan zuen, bai. Eta Tilda bitartean, galduta, lavapieseko taberna zulo batean, ez dakit, zinema ikasle gazteekin gradu amaierako lana egiten. Badu hemen galdera bat, meloi bat zabaltzeko. Bai? Zer da euskal zinema? Orain bai galdera dio Gorkak. Zer da euskal zinema? Uste dut galdera ona dela, eta uste dut galdera horrek behartuko gaituela kazetari bezala ere gauzei abizenak jartzera. Niretzat euskal zinema, niretzat ez. Ez dakit ze puntuteraino opinatiboa den. Euskal zinema euskaraz egiten den zinema. Eta euskal zinema industria da Euskal Herrian egiten den zinemaren industria eta horren inguruko atmosfera. Baina zer da euskaraz egiten den zinema? Lantalde euskaraz aritu behar da, euskaraz izan behar da zinema pelikula hori? Ni produktuaz ari naiz. Bai. Ez lantaldeaz adibidez. Pelikularen jatorrizko hizkuntzak euskara izan behar du. Bai. Lantaldeak euskaraz egitea iruditzen zait puntu garrantzitsu bat izan daitekela, baina berritxarraken barne hizkuntza espainola izan da azken urteetan eta ez du bukatuko berritxarrak euskal musika denik, ez? Eta oraintxe Gorka Orbizuren barne proiektuan gertatzen da hori, eta talde askotan gertatzen da,
gure gaitz endemiko horretan, kide batek euskeraz ezpadaki, talde guztiaren hizkuntza gaztelera joaten dela, hori rodajeetan eta uste dut oso zaila dela, euskeraz osori garitzea, baina bada beste puntuan, niretzat garbi dago emaitza. Euskal musika euskaraz egiten den musikaren bezalaxe. Kontua da hor ere, horrelako buenismo lauso batean erori garela. Hemen espainolez kantatu duen jendea inoiz izta euskal musika izan, baina orain espainolez eta euskaraz kantatzen duen jendea euskal musika da, eta akaso hor ere besta bizen bat sortu behar dugu, euskal estena elebiduna. Bada, ez? Baina zinearen kasuan, badago ere zine elebiduna, ikusi izan ditugu euskeraz eta erderaz gertatzen diren pelikulak, eta gero badaude, erabat erderaz egiten direnak, ez? Eta niretzat euskal zinema da euskeraz egiten den zinema. Eta beste guztiari akaso euskal zinema industria, euskal zinema produkzioa ditu beharko digu, ze bada, zinemaldi honetan badaude pelikula asko, hietaz hitz egingo dugu, ezinbestean, euskal parte hartzi ikaragarriarekin, euskal aktorekin, euskal ekoizleekin, euskal ekoiztetxeekin, ja, dut hor langa bat jarri behar dugula. Eta honek ere uzten duela zulotxo batean. Euskarazko zinema gutxi dago zinemaldi honetan, fikzioari dagokionez behintzat, dokumentalak zertxo baiz salbatzen du, nolabait euskararen presentzia zinemaldian. Nire gustoko filma Nina Diegorkak tartean Eneko Gutierrez laguna dauket. Nina ikusi dut, bart gauean, gaur horren inguruan hariko gara Ander Sagardoirekin, eta nire ere lan ona iruditu zait. Bueno, kritikak thriller almodovarianotzat jodu. Nina? Bai? Nik ez diot Almodovar traza hori ikusi. Kolorea agian. Baina, justu, guantxe azaldu da rotula. Bai, Almodovariano. Baina edabide gehiagotan ikusi dut referentzia hori, akaso gero bat besteari, ez, behin batek zabaltzen duela meloitxo hori, Almodovarren kutsu hartu diot, bueno, nik ez diote, eta egoera batzutan arraro xamarra egin zaidan filma ere bada, Euskal Kostan grabatua, espainolez egiten den pelikula, baina gainera oso auskera ezberdinekin, batean batek nabarrikoa dauka, besteak oso iparraldekoa, bestea latinoamerikarra da, ez pixkate hor saltxa desente dago, baina Nina bada adibideat esaterako, Patricia López Arnaiz, Iñigo Aranburu, Ramon Agirre, Andrea Jaurrietak zuzentzen du, Euskal industriatik eta euskal aktore eta talentutik egindako pelikula bat, baina gazteleraz eta pixkate, Espainiar merkatura egindakoa. Bueno, hau onartu egin beharko da, baina azpimarratu ere egin beharko du. Horretan ari ginela, Euskal Zinemiraren irizar saria eskuratzeko oinarriak irakurtzen ari naiz, pixka bat honek ematen duelako pista bat, ez? Behintzat, zezuk Euskal Zinema kontxeratu ez dakezu gauza bat, baina zinemaldiak kontxeratuko du Euskal Zinema dela, eta hau irizpide honakoak betetzen dituen pelikula bat, eta jartzen du Donostia Zinemaldiaren edozein ataletan, Euskal Zinemaren irizarsaria jasotzeko hautagai izango dira, Zinemaldiaren edozein ataletan emandako film luze argitaragabe guztiak, baldin eta haien ekoizpenaren 20% gutxienez Euskadin eginikoa bada, eta edo filmaren hizkuntza nagusia euskara bada, eta edo euskal komunitatea gaitzat dituztenak. Oso zabala da hori, Oso zabala da hori. Eta ni Zinemiran sartu naiz, eta 9 pelikuletatik izenburua euskeraz 3 dute. Eta batek elebitan dauka. Azarretuko zait inor, baina atetiken filosofia ino lausoagoa da, Bueno, asko. Atetiken filosofia ino lausoagoa dela. Bai, hor, Leku askotatik azalduko Sakontzeko. Bai, mundu guztia, gaur lagunak egiten abil. Euskal komunitatea gaitzat dituztenak, hau da, badago 2007ko pelikula bat, Lindsay Lohanek antzetzen duena, dala Georgia Rules izena du, eta da Hollywoodeko pelikula nahiko kaskarra. Eta kontatzen du nola Lindsay bueltatzen den bere amaren etxera, eta bere amaren etxea dago Idajon, eta beraz herriko biztanle asko euskaldunak dira, eta lan egiten hasten da bertako albaitariaren kontsultan, eta albaitariak izena du Mikel. Ez. Xavier. Argitaletxea. Izena jarri diote Eluiar argitaletxea uste dut izena duela albaitariak. Baina pelikularen gaia da euskal komunitate hori. Beraz, hautagai izan zitekeen. Euskal komunitateak gaitze dituztenak, hau da, Euskal Zinemaren irizarsaria jasotzeko hautagai izan zitekeen Lindsay Lohanen pelikula hau. Meloia norkirik du esan dezbe, Gorka. Gorkak, bai, ondo, Gorka, ondo. Eta guk frutazalea gara.
eta fruta anitza gustoko dugu. Melokotoiak ere gustora jango ditugu. Iztegi argitaletxea jauna, izena du. Iztegi argitaletxea. Pertsonaiak. Iztegi argitaletxea jauna. Bueno, venga, Sona da, bota dugu bana, Imanol, zein dazuk bai ala bai ikusi nahi duzun pelikula? Bale, a ber, justu guantxe aipatu duguna alde batea utziko bagenu. Nere, bueno, egia da, lehen aipatu deten bezala, 22 pelikula dauzkatela ikusteko asmotan nabilena, eta horietako 3 die azkenen romantikoak Nina eta Marko, horietako bat euskera ditzaiten dutena eta 3 euskaldunak. Baina bi horietaz aparte dauzkat beste bi baita gogo askokin ikusi nahi dutenak, eta horietako bat da Kasan Llamas Dani de la Ordenena, dala zuzendari bat, ontzena garai baten kasi urteko pelikula bat ateratzen, pelikula romantika, komedia romantika horietako espainol bat, urtero. Eta egia da, kritikak oso ondo jarri dula, ezagutzen den jende askori gustatu zaiola, eta bai, ez dakit, azken baten da, familia bat behartuta ikusten dana, asteburu bat edo bidaia bat itea denok batea, eta, bueno, horren tarten lotzen dien bizkat gatazka eta borroka haien arten. Horren ingurun dijoa pelikula, eta egia esan nahiko erakartzen dagoen pelikula bat da. Eta aparte, dago pelikula bat, izena hola My Sunshine, japonesez izango litzekela Boku no Oisama, hemen ja pronunciazioan barkatuko jazue, nire kontroletik ateratzen da. Dala Hiroshi Okuyamaren pelikula bat, da bere bigarren pelikula, mutila, esangoen mutila dela, da 1986ko mutiko eskor bat, 28 urteekiko dituna, eta nik mutila zuzendari hau ezagutu nun zinemaldian, Nuevos Directoresen lehiatu zula Jesus izeneko pelikula batekin, eta nei desente gustatu zaiten pelikula hori, orokorrean, pixkat duda ezberdinak egontzien eta bozka ezberdinak egontzien pelikula horren ingurun batzuk zeuden asko gustatu zaienak, beste batzuk ezain beste. Beraz, epaimai gaztea zatituta egon zen bozka. Bai, oso zatituta egon zen zintzu orden, eta ezakit ikusi nuenen beak berriro estrenatzezula pelikula berri bat, eta kasu honetan Nuevos Directores saio hortatik kanpo estrenatzezula, ez dakit ilusio puntu bat eman ziten, eta ez dakit iruditu zaiten, Nuevos Directoresen ikusi dezun zuzendari bat, oain baten ikuste dezula beste sail paralelo baten ez dana hain hasi berrintzako sail bat, ez dakit ilusia egin dit, eta esate izut, saiatu naiz aldan gutxina jakiten pelikula horren ingurun, ez dut trailerrik ikusi, ez dut sinopsia irakurri, nahi dut jun aldan Virgenena pelikula hortara, eta bertzemuz. Baina bai, irutzait daukala nortasun asko, zuzendari bat nortasun askoki. Bai, egia esan, egin duzun azken osnorketa horren inguruan, ni ere horren oso zalea naiz, pelikula bat gomendatzen badidate, ondo dago, gustatuko zaizu, ezagutzen zaitu norbaitek, edo hori, zuzendari bat ezagutzen duzu, modo barraipatu du lehen, baina izan daiteke beste zuzendari asko badakizunek, Goiurik Sorrentino aipatu du. Nik Sorrentinoren pelikulat ikusteko ez daukat ezer jakin beharrik. Saiazu ordua eta lekua, ez? Horrelako gauzak, askotan ezer jakin gabe zinera joatea ere gauza ederra dela. Gogoan dute Tolosan bine zineforumeko jendeak esatzela, eske gu zinemazaleak gara, guk ez dugu trailerrik nahi pelikulen aurretik. Egia da, trailerretan askotan badagoela spoilerrerako joera bat, eta gauza batzuk, nolabait pixkat horren zai egon zaitezke ez, eszena bat ikusi duzu, eta hau gertatuko da momenturen batean, da baldintza zaitzaken neurri batean, beraz, nik ere elkarbanatzen dut hori. Goiuri, Amaia Arrasendek esan du, pop kulturaren alde, esango dut, fantasia Lindsay Lohan. Nik ez dut Lindsay Lohanren aurkako ezertxo ere, esan, Ez. Barkaiazu, nik bai esango dut. Zuk euskal komunitatea gaitzat hartuko duzu zure pelikula baten gidoian eta deitu badiozu Hiztegi Eluiar arbaitari bati. Hiztegi argitaletxea. Argitaletxea, barkaiazu, baina igual ez dakit, belarrondoko pare bat norbaitek inoiz. Egia da izen bezala nahiko, funtzionalezake. Hiztegi argitaletxea, jauna? Netzako bai. Arkaitz argitaletxea adibidez, funtzionalezake. Euskaraz ez dakin batentzako... Zegoikoetxea, argitaletxea, basakaizu suena. Arkaitz Ibarretxea edo Hiztegi argitaletxea osantzeko da, bai. Fonetikoki egia da,
que puedo colar, ez? Bai, baino. Bai, Baino ez. zuk ez diozu deitzen Ez. Alaskako albaitari bati Dictionary. roskan jatzen. Bueno, igual etorkizunen, noiz baiten semala baldin bauket, igual iztegi gehituko diet, eta bizkat... Bueno, a ver, Euskal Herrian jendeak gogor deitu die berez. Claro, Eta... eta- Ez dakit, zigor. Bai. Zigor asko gainera. Beste mele bat irikitzen nahi garen, baina... Bai. Oian, azina zure proposamena, azken ordukoaren bila Laister egin barko dugu, eta Laister gure lehen gonbidatu ere estuko dizugu eta. Ba, egia esan nik, zinemaldian lan egiten dudanez, eta ikusi behar ditudan pelikulak egokitu egiten zaizkidanez, lehen garai batean asko irakurtzen nun zertzegon eta bar, eta asko zargiago izaten nun, baina orainez, ze ezin izaten dut nire ez gain beste askotara joan. Baina badaude gerora begira, zineman ikusi nahi ditudan asko eta asko. Eta asko gustatu zitzaidan esan zutenean Costa Gabrasen pelikula egongo zela ofizialean, Costa Gabras gustatzen zaidalako, berak sozialki eta egiten dituen pelikulak, gogoan dut hemen Victoria Eugenian Le Capital ikusi nuenean, eta asko gustatu zitzaidala bere lana. Eta gero, zerbait aipatzeagatik, Hard Truths pelikula ere ikusi nahiko nuke, baina hori gerora ikusi beharko dut, ze perlan dago eta ni perlak ez ditut ikusten. Mike Lee zuzendariarena da, eta batez ere gustatzen zait, bertako aktore nagusia, Mariana Jean-Baptiste, aktore izugarria iruditzen zaidalako, eta uste dut bera dela pelikula honen ardatza, bere inguruan, eta pertsonalidade handiko pertsonaia bat antzezten duela, eta iruditzen zait izango dela izugarria bera pantailan ikustea. Gainera, elkarrekin lan egindakoak dira bai zuzendari eta bai aktore nagusia ere, eta uste dut lan politia egin dezaketela, eta interesgarria iruditzen zait. Eta gero egokitu zaizkit, zuzendari berriak eta horrelakoak, eta gaur daukat La Guitarra Flamenca de Geray Cortés, eta egia esan behar dut ez nekiela zertzan ere lantzen hasi nintzenean, baina Anton Alvarezek zuzendutako pelikula da, Zetangana, nik ere izena Anton ikusita enekien berazenik. Eta kuriosidadea daukat, ze Geray Cortés entzun dut egun hauetan pixka bat bere musika, neri flamenko asko gustatzen zait, eta iruditzen zait politia izan daitekela beste flamenkoa egiten duen musikari gazte bat ezagutzea, gainera Donostian laster ere kontzertua eskainiko duena, eta kuriosidadea badaukat. Ez dakit, solasaldirik ez dute nahi, hori ere ez dut ulertzen zergatik, ze politia izango zen beraiekin solasaldia gotea, Gerai ere hemen egongo da, bere senideak, eta baina hori beraien erabakia da, eta ikusiko dugu pelikula. Eta entzuleok nolabait aho batez eta hemen mai honetan ari garen lauok defendatu, babestu eta gomendatu behar dizuegun pelikula, datorren astean bere protagonistekin ere nolabait gehiago aztertzeko aukera izango dugun lana. Azken erromantikoak harribitxi bat, zinemaldian euskeraz eta fikzioan egongo den lan bakarra delako, eta, zinemaldi honetan eta zinemalditik kanpo zineman ikusi behar duzuen pelikula. Eta horrentxe trailerra bukatu zaigu, hortxe ikusten ari ginen zatitxo hori, baina datorren astelenean, okerez banaiz, Goiuri? Izango du gurekin... Bai, datorren... Enez, ez aia. Taula iriki beharko dugu, ezta? Bai, egunero daukagu zerbait, eta jakitea zein dagoen zein egunetan, ez zain errekiz. Aste artean izango dugu Miren Gaztainaga gurekin, eta arekin arituko gara azken erromantikoak lanaren inguruan. Goizeko 11 eta minutu bat, Imanol González Gurrutxaga agurtu behar dugu, eskerrik asko gaur gurekin egotegatik, Imanol, eta egunero zinemaldian, zure kritikak, hausnarketak ikusi duzuna, azpimarratzeko dagoena, puntu frikia, puntu ezain frikia, nahi duzun guztia, gurekin elkarbanatzeko engainatuko zaitugu. Hori da, astelenetik aurrera bai. Eskerrik asko, Imanol. Agur. Eta gainontzeko hemen jarraitzen dugu, baina saltotxo egingo dugu estudio zentraletara azken ordukoaren bilatu behar dugulako. Bertan dugu Itxaso Leon lankidea. Itxaso, egunon? Bai, egunon Inigo, azken orduek emandako hainbat kontu jasoko ditugu, bai, eta hasiko gara aipatzen lehen ere ekarritako albiste bat, ostiral honetan iritsi diren datuak dira, datu esanguratsuak gainera, hain zuzen Espainiako Barne Ministerioak indarkeria matxistako 6.740 gertakari larri erregistratu zituen Hego Euskal Herrian 2023an Ministerioaren kriminalitatearen atari estatistikoak igorritako datuen arabera. Ostiral honetan argitaratutako datu horiek diotenez, Bizkaian indarkeria matxistako 2.610 gertaera larri izan ziren, Nafarroan 1.861, Gipuzkoan 1.459 eta Araban 820.
Fernando Grande Marlaskak zuzentzen duen sailaren ustez, gertakari larrien kategorian sartzen dira homizidioa, lesioak, askatasunaren aurkako delituak, osotasun moralaren aurkakoak, sexu askatasunaren aurkakoak edo bikotekide zein bikotekide ohi baten aurka, indarkeriaz edo larderiaz egindako beste edozein delitu. Eta barne ministerioko iturriek zehaztu dutenez, biktimizazioen kategoria horretan sartzen dira halaber biktimari abortua eragitea, fetuari lesioak eragitea eta indarkeria bikarioaren testuinguruan biktimen seme-alaba adingabei eragindakoak. Hoiek dira beraz datuok jasotzeko orduan kontuan hartu diren faktoreak eta kontuan hartu diren delituak. Gogora ekarriko dugu ere gaurkotasunezkoa izaten jarraitzen duen beste aipagai bat, izan ere 2 pertsona Galdakaoko ospitalera eraman zituzten atzo, txatarra pilatzen duen Galdakauko enpresa batean, arratsaldeko 7:30 inguruan piztu zen sute batean kea arnasteagatik eta suak oraindik piztuta jarraitzen duela esan behar da. Lakuako segurtasun saileko iturriek F agentziari azaldu diote, enpresa Bizkaiko udalerriko Gumuzio auzoan dagoela eta erreden materiala txatarra dela. Basuhiltzaileek gau osoa eman dute bertan lanean eta esandakoa oraindik bertan jarraitzen dute sua erabat itzaltzeko. Oraindik ez dakite zerk eragin duen sua piztea. Eta informazio praktikoari begira jarriz gero, egia esan ostiral goiz honetan lasai dira errepideak, beraz besterik gabe, hauek esan da, bigarren kafeko kideek berreskuratuko dute hitza eta gu ordu bete barru itzuliko gara azken orduko informazioarekin hemen Naiz Irratian. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz gu aurrera eta aurrera egiteko aurkeztu behar dizuegu, aurtengo zinemaldian izango dugun berrikuntzetako bat, hain zuzen ere, gosari bereziak emango baititugu hementxe gurean, bigarren kafean, eta gosari hoiek emateko ere bidelagun luxuzkoa topatu dugu gurean. Simple walk to the corner store. Mama never thought she would be getting a call from the coroner. Said her son's been gunned down, Can you calm now? Tears in her eyes, can you calm down? Please, ma'am, can you calm down? But it rained fire in the city that day. They say a river of blood in the streets. No love in the streets. And then came silence in the city that day. They say just another one gone. Entzuleo kotu zitzaigun goizeko 10:00 zinemalditik saio bat egin, hemen gure estudio zoragarri honetan, Zurriolako Naizen estudio zoragarri honetan, topatzen ditugula askotan aktoreak, kaletik, guri begira. Ez tegu tokatu oraindik kroasana eskuan ola aktore bat beida geratzea, baina hortxe begira geratzea bai eta pentsatu genuen, akaso Breakfast at Tiffany's edo, diamantezko gosari horiek abian jarri behar ditugu, eta hori pentsatu bezain pronto pentsatu genuen, horretarako bide lagun honena pareta elkar banatzen daukagu. Segure estudioaren pareta horren bestaldean daukagu Gronx duela urte batzuk hemen Zurriolan egonkortu eta dagoeneko milaka eta milaka pertsonei gozaltzen, jaten, edaten eta beste bat babesleku bere eman dien lekua. Eta Gronxeko Ibon Leunda daukagu gaur gurean. Ibon, egunon eta ongit horri. Egunon, ondo altzarete? Bai, gustoa, gutzako askenen aste oso potentea da, eta baita jendea ere langiletatik hasita atzo gauen esatzen diten batzuk, pixkat urduri, eta askenen oso aste potolo betzela dalako, gehiemat ordu guztitan dalako zerbait, eta guk ez deukeu kontrola absolutua beste gauzatzukin bezala. Askenen kontzertu badanen gaueko behatzitan, badakizu, sortzi laurden gutxitan jende hasikoa eta 11:00. Baina, karo, hor ordu askotan, askenen presentazio txiki batek atzaldeko 6:00, txikia izan leikenak, gaur 4:00 zeratik onbeste jende. Da presentatu delako 6:00, areto txikin, Netflixek iteu aurkezpen bat. Dena alborotatzen dizu. Eta denaren kontrola izatea oso zaila da, gu ere, aipatu dugu ez, erotuta, hainbeste pelikula, hainbeste, ez dakit, bestelako ekitaldi txiki aipatzen dituzunak, eta hemen kursalaren pare-parean dago Gronx, kursalaren pare-parean dago Naizen estudioa, hemen gaudegu, pasatzen bazarete kasu egin entzuleo, eta eragiten du azoramendua, egun hauetan, prebisioak, dena, beti dago mugimendu handia hemen Zurriolan, baina egun hauetan Ibon bereziki ez. Lehen justu agenda zaudetenen behi da zein datorren aste
Gure pixkatola ibiltzea, naiz astea oso fuerte osatu, ordutegi aldetik eta provizio aldetiken, betire ibiltzea nundik noa enlazea ikusi, justu asteaten dauke honen presentazioa, orduan jendea lehen urten asko ekarri zuen, etzun ekarri, historikoarea asko ite du, historiko hartze du, ite du gehien bat gosari guztik hartu lehen urtekok, eta ikusi joera nundi jundan. Eta gero astearten urtero, ite du Zine Euskadikin gauz bat baita nahiko kuriosoa, etortzea gozaltzea, berrogeita hamar lagun ekartze dituen abeak produktore bat, eta mai ingurun, Quebeceko lotumen bat daukenakin, mai baten produktore jartzea, eta gero 3 olau produktore desberdin hitzeiten, eta guk ematei gosaria eta tokia. Eta orduan, bai, kuriosoa, horrei lotuta. Claro, eske harremanak estutzeko jatea bezalako ikiztago, Hortan behintzat euskaldunak aditu gara. Eta uste dut, zinemaldia bezalako ekitaldi erraldoi baten bueltan, hemen muinean euskal proiektu bat, euskal jatetxe bat, euskal sukaldaritza eta bertako produktua zaintzen duena izatea, badela luxu bat, baina zuentzat uste dut, Ibon, ez dela, hola, zuentzat da apostu natural bat, ez? Gutzako, bai. Zuki gainaz gainala urte asko. Aspaldi ezagutzen dut. Aspaldi. Ibon eta Itziberren gastronomiarako eta... Zuri kasi lehenagotiken, alegiko garaietatiken, aitak taberna zuen, da ni alegitar naiz, Aitziber beriz emazte da sukaldari ebea saindarra. Orduan beti indeuna bixe da, ez? Gutzako normala da. Bere aitak baserretik jaiste zituen tomatek, eta nire aitare Tolosan baserri batekoa da, Iturralde. Justu gainaz lehenguzu batek kilometro zeron iteu, kortometrai txiki bat baserrikoa. Abarronan ingurun, lehenguzu da, Jon Martija. Badut bere berri, baina nekin lehenguzu. Eta orduan, gu bere izeban babarronak 1990 nini izan duiteu, saldu izan duiteu, gauze naturalak gaur egunen emateula, gauz bat bilatu behar dezula hor kilometro zero Madriden osate izu eta emateu hoize inventatu dula eta hemen naturalki. Zertzen okurritzen beste gauz bate ostea kanpoko batei bilatuta. Eta guk askenen egunerokotasun hortan hemen izaiatu geha. Zer ekite gogie, gu nahi deuna eta modu onta eta tal. Bueno, baizengo dugu honekin da honekin. Sagardoa hemengoa, txakolin hemengoa, tal. Naturalki beti aurrenengo joera hortik ite dugu. Naiz ikusti produktua eta gertutasuna bilatuz. Aipatu duzu alegi, Tolosan ezarri zen duten, 1990, han jarraitzen du, zuen eskuetan ez, baina oso gertu, nolabait. Ordizian ere osatu zen duten, Arrasaten ere bai, beti, nolabait ibilizarete, lurralde historikoaren, Gipuzkoaren barnekaldetik eta, baina, bapatean egintzen duten, hemen Donostian olako aterrizajea. Bai, egia esan, askotan, grazie iten unik ekoizleekin, da batzutan makelderrekokin, da zerbezarekin, da esaten nion, Donostialdea jo nahi dut, eta Madridan, joa, askenen, urrungoa Burgosen bukatuko, baina arrasaten gaudenen, Gasteiz, Burgos, da, ja. Alrebez, joera beti uki genuen idea, Donostialdekoa, eta, bai, herri txikitako gehagu, herri txikitako bidan oso guzti egon geha, eta seitzeu gainaz, 1990 guztik martxan, iruek, idea gauke genuen hemen zerbait iteko, baita pixkatu, jendek ikusteko badaola itea hemengo gauze, hemengo azaindu, gero eta gehiago gozatzaigu jende aldetiken, baina gu beti izan geha jendeare euskaldun euki, tal, hoi gero eta zailego dago. Baina hoiz esan apustu esatea, hemengo taberna bat, hemengo generokin, hemengo jendekin, ez diskriminatzalai, defenditzeko hasieratiken gauzoik barnekatuta dauzkeunak. Gero eta zailagoa da, aipatzen duzu, eta hori uste tabernari euskaldun askoke aipatzen dutzen zerbait da, baina Gronksen uste dut ia beti badagoela bertan zu euskeraz atendituko zaituen norbait edo gehienetan behintzat, ez? Eta batzutan baino gehiago. Beraz, kostata ere borrokori egiten duzu, Beti saiatzea hortan. Aparte de gure normalen horri zatea dela beti, askotan, hortaz aparte beti saiatzea baten bat edoten, nahi ez bidatuz turnok, euskaldun, euskeraz bakina, o behintzat, sensibilia doi daukena. Izue, Gronsekin egin duguna hause entzun duzue azken astean ere, aste honetan guztian hemen bigarren kafean, diamantezko sariak ematen hasiko garela. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronks jate ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronkseko gosariak dazatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-raino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronksen.
Bai, gozatu hori dena, gosaria, jana eta nahi duzuen guztia, baina guk Ibon hasi beharko dugu pentsatzen, gure euskal aktore, euskal musikagile, euskal zuzendari, edo eta euskal ekoizlei, ze gosari eskainiko dizkion, ez? Hori garrantzitsua da, Ze badakite gosarietan ere mimo handia jartzen duzuela. Egia esan, tendentzia aldaketa handia dau, eta gosariek iston garrantzia idartzen. Ikuste deu erreserbake familia askok, bertako familike. Osaltzeko geratu. Osaltzeko geratzeiela. Bai, askenen erresagoa da, 10etan 12 lagun. Eta luzatu lasai. Bai, eta bakoitze bere martxan etortzea, eta bat etortzea karrokein da biumekin. Beste kirolain da, beste gero beste gauz badakela. Eta ordu terdiko tarte hortan, gainaz da gauz bat, aukeraketa handie sortzeuna eukitzea, baina balima dukezu jende guztikin asmatzezuna. Hogie zelia kontzako, zaintzen nahi danak, jogurre nahi du mueslikin eta frutakin. Bestek nahi du bere tostada, tostadoi ederra, ni huevos benediktin egiteiteu, oi atope, izokinakin. Ze ordu garte ematen duzu gosariko? Uste, eunero hortxe, Ekarri ere ingo deu, lasai, ekarri ere. Bai. Ordu bat arte ite deu. Ordu bat arte. Beraz, egunen batean. Luzatu ite deu. Saia bukatu tatiak. Guk bai breakfast at Tiffany's egingo dugula. Omabit, hemen aberatsa ez dela, Bai, ni 12etan egunero hurbilduko naiz bazpare. Aizu Ibon, amaitze aldera eta egunotan, egongo gara eta jarraituko dugu hizketan. Ez da egit, baduzu lantaldean norbaitola oso zinemazalea dena eta pixkat egunotan urduri dagoena aktoreren bat hurbilduko den, ze askotan konturatu gabe pasako dira mendik aktoreak. Ez da errexe izango, lanean dagoena lanean ari da, baina zinema munduko jende hau guztia ere, janiten dute ez da. Hori da. Tokatzea pare bat izan ditugu gehiagotan jendea pendienteotan, eta bida, autorriak está en la serie tal, está en la... Claro, nik askotan galdu itezea, porque o momentun da, o sartu aurretik, o incluso askotan pasatzen bezala, komunea joteko. Holaxe, askotan hori esan beharra dau. O momentu baten sartzaiela, eta claro, jendea zuk esan ez bezala, pare-paren gaude. Bai. Urgentziko momentu hortan, Gronksek zerbitzutanak ematen ditu. Eta psikologa behar izan ere, Ibon urtetan trebatuta dago, taberna baten barran, psikologia herrikoian. Seguro. Beharrezko, gainaz, asko entzun da gutxi hitzain. Azken entzengo deun. Bukatuko deu dokumental bat iten, Gronksen ingurun, datorren urteko zinemaldin, kulinari zinema saien aurkezteko. Esan duzu? Jazta. Eharra bota ez, Yuri. Zerdan, aizuze, hemen badago historia, nortasuna, euskal nortasuna bertakoa hemen Donostia geroz eta atzerritarragoa, eta hemen asterista obeliz bezala, Galia, hau da Galia, Gronks da Galia. Ari nahiz ikusten ja lehen sekuentzia, Ramon, Tolosako baserrin, tomate biltzen. Hor azten da guztia. Bai, eta behasainen, aitzi berren gurasoen baserrian, eta antxe. Ibon Leondak. Bai. Me gustatu zait, ideia, Gronks jatetxeko kide, lagun, Aitziberrire besarkate maizu. Pasako gara bisita, nortxe dago, sukaldean egongo da. Esan zigun entrevista berarentzako ez. Ibonek egin zezala. Garbi utzi dugu. Kapara asuntu atzaio bat gustatzen. Bio jungo geha, Inigoak esan ditela zen. Ni ez, Berarekin sukaldera sartuko gara, pixkat kuskusiatzera. Lan asko egin egunotan, lana egiteaz gain gozatu neurri batean, eta huen mentxiongo gara parean, kakamaten, kafe bila joaten, eta aztelenetik aurrera, gosari horiek joango gara dastatzen. Egia da, entrevista egiten hariko direla gure gonbidatuak, eta gosariare errestu beharko diegula. Kaso, Jesu Kriston gosaria, igual mokautxo bat, eta gero jarrai ezatela gozaltzera, edo horrelako zerbait egin beharko dugula, baina diamantezko gosarien etarte berri honetan, besle eta bide lagun izango zaituztegu, plazerra, eta esan dakoa, egunotan zinemaldian zehar ikusiko dugu elkar. Bai, osato, hemen ikusiko geha. Haindu. Eskerrik asko. La vie en rose. Il des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, me l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens moi mon cœur qui bat.
Dès que je l'aperçois, alors je sens moi mon cœur qui bat. Keep calm and bigarren kafea. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Ostegunero, 15 hemen, arratsaldeko 7:00. Naiz Irratian. Maite ditugu asteburuak. Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larunbat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera asteburuko aria. Naiz Irratia. Me buscas. No te vayas. Me quedo un día más. Aipatu dizuegu gaur gai korapilatsuetan murgiltzen dela askotan zinema, violentzia sexuala eta badira. Nola baita aurtengo zinemaldiko hainbat izenburuen atzean dauden tematikak eta horixe gertatzen zaio gaur urrengo gonbidatuari edo gonbidatuarekin aztertuko ditugun 3 pelikuletatik bati behintzat eta gainera horretan nolabait fokalizatuko gara, naiz eta 3 ekoizpen ezberdin horietan zenolako ezberdintasunak, zenolako lanak, zenolako buruko minak sortzen diren ere aztertu nahiko dugun askotan, zinean aktorengan eta zuzendariengan jartzen dugu begia, baina tira, ekoizleekin ere azken urteetan aritu izan gara lanean, gogoratuko dute Ander Barinagarrementeri izan genuela gurekin hemen Naiz Irratian, aritu izan garela gaztesitarrekin ere Lakituz en la tormenta edo gelditasuna ekaitzan pelikularen inguruan ikuspegi, produktu ikuspegi horretan murgilduago, eta aspaldiko lagun bat datorkigu gaur Naiz Irratira, joan den urtean izkin egin zigun, baina egia da luxuzko ordezkapena egin zigula ipatu dudan beste Anderrekin, eta gaur behingoz lortu dugu Ander Sagardoi gurera ekartzea. Ander, egunon eta ongi torri bigarren kafera. Egunon, aurten ere saiatu naiz, izkin egiten, baina ja 2 urtez jarraian ja gehiagi izan, eta ez pozik. Aizu, 3 pelikula dituzu ekoizle bezala zinemaldi honetan, ez da makala, uste dut lehenengo aldia dela, inbeste lanekin zaudela zinemaldian, naiz eta azken urteetan ere joan zaren, lanako nolabait pilatzen, baina 3 pelikula askotxo dira, nolabait. Bai, larregi batzutan iruditzeiaku. Bai, egia da, guztiz ezoikoa dela, 3 pelikulakin egotea, iaz tokatu zitzaigun usteo zinemiran pelikula batekin, baina egia da urten gainera bakoitza daukagu sail baten, eta 3etako bat nina hain zuzen ja estrenatuta dago saletan, baina beste 2 dauzkagu azken erromantikoak, David Zainudona eta Marko, Moriartitarrena, estrenatzeke. Orduan, badauka horrek ere ilusio puntu berezi batez, oraindik erakusteke dagoen zer ospatzea ja jaialdian. Aritu gara hemen hizketan eta gero honen inguruan ere tokatuko zaizu, galdera ezerosoak igual izango dira, baina Euskal Zinemaren baitan zenbat dugun euskera, zenbat ez dugun.
harribitxi bat dela esan dugu azken erromantikoak, zoritxarrez zinemaldi honetan dagoen euskarazko fikzio bakarra ere badelako, Ander, konta iguzu nolakoa izan den prozesu hori, eta produzio ikuspegitik ere, eta pixkanaka joango gara azaltzen zergatik gauden errealitate honetan, euskaraz pelikula bat egiteak ze berezitasun ditu. Bueno, egia da, lehenkoan Ramon Agirre entzuten eban baten esaten, ez? Euskal zinemaren loraldiaz japur bat gogaituta gauzela danok, ez? Egia dalako, eta sartu gabe apur bat definitzera zer dan euskal zinema edo ez, euskaraz egiten den zinema oso urria da, hori holan da. Eta, guk sorte eduki dugu azkenengar romantikoakekin, euskaraz proiektu esan digun handi bat altxatzeko. Davizen bigarren pelikula da, lehenengo ere han esan, euskaraz egina. Eta, bidea izan da nahiko kuriosoa, dago oinarrituta Los Últimos Románticos deitzen den eleberri baten, Txani Rodriguezen eleberrian oinarritua dago. Ekoizle andaluziar batzuk proposatu ziguten historioa, La Claqueta ditzen den ekoiztetxe bat, La Trinchera Infinitarea haiekin ekoitzi genuen, eta beste hainbat proiektu. Eta, hortik iritsi zen, zentzua zeukan historia ambientatze zelako, zeukalako kutsu industrial, euskal industria inguruko kutsu bat. Eta, David bereziki abila da, ez? Olako historiak eta olako tonuak plasmatzen. Eta, Marina Pares beste gidoilariarekin batera idatzitako gidoia da. Eta posik azaroaren 15ean iritsikoa saletara. Eta oso posik. Horre gu askotan gogaitu egiten gara, hausnarketa hauek, Ramon Agirrek aipatzen zuena, eta baina gero errealitateak ere, nolabait zuekin hitz egin da, ezagutzen ditugu orain, ez? Andaluziako ekoiztetxe batek proposatu dio Euskal ekoiztetxe bati koprodukzio bat, eta pelikula horrek euskeraz izaten amaitu du. Nolabait ospatu beharreko garaipen txiki bat ere bada, eta ez egin nola hartzen duen, nola gertatzen den hori, printzipioz pentsatzen dut, gazteleraz izango den pelikula bat buruan duen ekoiztetxe bati esaten diozunean izu, ona ekarri nahi genuke. Horrek, badauka zentzu artistiko bat, baina badauka batez ere, esango neuke, zentzu industrial bat. Azkenean, errealitate bat da, ETB-ek indar gehiagorekin partatzen duela euskarazko filmetan, egia ere, laguntza publiko eta batez ere pizgarri fiskalen kontuari begira, bereziki lehiakorra direla euskaraz egindako filmak, orduan badauka zentzu industrial bat, baina egia da, zaila dela bilatzen aukerak, historia interesgarriak euskaraz kontatzeko, eta hori da, ziurrenik, ez taleko behar besteko aukerarik eman euskal zinegileeri, igual ez dugulako sinistu euskaraz kontatzen ere, heldu daitezkela olako kotetara, ez? Baina, apurka aldatzen dabil kontua, baina oso astiro. Fikziozko luzemetraiak zuzendu dituzten euskal zinemagileak iaia esku birekin ez dut esango, baina ez dira inbeste ez. Eta hor ziurrenik askotan oso gora begira jartzen gara, eta gora begira badirudi badagoela lan hori, Euskal Irrati Telebistaren koprodukzioa, Jaurlaritzaren diru laguntzak pizgarri fiskalak aipatu dituzu. Akaso oinarrian ari gara nola baitu txunea uzten, film laburrak gauzatu nahi dituzten zuzendari berri hoiekin, eta bide horretan akaso Ander? Bai, nik ere zorionez edo zoritxarrez film laburren mundua ezagutzen da esente, ez? Eta egia da, guk adibidez Sumenditik, gure ekoiztetxetik, ekoitzi ditugun izango nuke film labur guztiek, edo euskera hutsa edo euskera badaukatela. Orduan, gero ikusten dugu hor dagoela, distantzia bat, laburrak egitetik, luzeak egiterako salto hori, ez da bakarri laguntza publikoak hobeak direla edo loiakorragoa direla euskaraz eginda, baizik eta behar dozun lehenengo pieza dela, industriari begira, plataformek, banatzaileek eta internazionalki salduko duten aktore horiek ere sinistea euskaraz egitearen badaukala bideragarritasun bat, ez? Horre salto handia da, film laburren, euskaraz egindako film laburren kopurua konparatzen baduzu luzeekin, da zuria eta beltza, distantzia ikaragarriago. Aipatu duzu Sumendirekin egindako film labur hoien artean, badago oraintxe agurtu berri dugun, etxoentako kide den Imanol González Gurrutxagaren bidean. Hori da, nire bizitzan lehenengo ekoitzen nuen film laburra, oso oroitzapen honekin, eta zuri esker ere bai. Zuri esker ere bai, badakit horra iritsi nahi zenula. Eskerrik asko, Iñigo. Jo, nik Imanol goraipatu nahi nuen. Bai, hori izan zen nire lehenengo esperientzia, gainera izan zen momentu nahiko nazpiatxu baten, eta Imanolen ikaragarrizko talentua eta lanakin aurrera atara gendun, eta bereziki polita da ez, gaur hona etortzea eta zurekin hitz egitea,
egia nire lehenengo lan izan zela ekoizle moduan. Eta pentsa orduztik. Eta pentsa orduztik, bai, bueno, beste hainbeste pasatu, nik uste lau bat Lau bat urte, urte, bakarrik. eta bai, gauza asko aldatu dira zentzu berean, eta bueno, hemen gauz. Bueno, bertan Aitziber Garmendia eta Jose Ramon Soroizek egiten dute nolabait film laburaren protagonismo eta nigandik ikusteko aukera baduzue esango nuke nahi eran eta beste hainbat primeranen eta plataformetan, beraz hortxe Imanol González Gurrutxagaren lana. Tira, aipatu ditugu lanetako bi batez ere ari ginen pixan murgiltzen nolako izan den prozesua azken erromantikoak filmari dagokionez. Aipatu dut Nina, aipatu dut Gaia, Andrea Jaurritak zuzendua, hor ere gertatzen da ez, akaso beste aldera ikusten duzu zuzendari euskaldun bat, ikusten duzu Patrizia López Arnaiz, ikusi genuen euskaraz lanean, aipatu dugun ane filman bertan, ikusi dugu Ramon Agirre, ikusi dugu Inigo Aranburu, badago hor nolabait euskal talentuaren presentzia bat, Euskal Herrian egindako filma, Euskal Kostan egindakoa, gazteleraz gertatzen dena, nolako izan da prozesua kasu horretan, koprodukzio prozesua eta... Bai, horrok aldera evidente bada eta errez gainera mai gaineratzen da, zergaitik ez Nina euskeraz, adibidez egin daiteken galdera bat. Kasu honetan proiektua dator Andrea Jaurri eta zuzendari Naparraren gandik, egia proiektua ja garapen fase baten zegoela beste ekoiztetxe batzun bidez, Madrildarrak zirenak, eta ero, badago oinarrizko gauza batela, Andrea Jaurta ez dela euskalduna, naizta Naparra izan, eta berari irtetze zaio gazteleraz egitea historioak ez, orduan guk zentzu horretan errespetatu egin genuen, pena zentzu bat ere bai, ze ikusten duzu hemen gertatzen den historia dela, bertako talentuarekin, bertako paisaiekin, baina batzutan sortzailearen mugak ero, kontuan hartu behar dira logikamente, eta batez ere azken azarenean batzen, ez? Aurreko izten horretara, orduan, arro pelikularekin, ze beste zentzu askotan ikustu eta arriskatua dela, baina egia da, penarekin ere bai, euskera ezin mai gaineratu izana. Aipatu denik zuzendari euskalduna dela, akaso Ñabardura, zuzendari euskal herritarra da, iruñerra da, Andrea, eta akaso Ñabardura hori egitea ere, merezi zuen zerbait da. Nina plataformetan dagoeneko, Nina estreinatuta dago, azken erromantikoak estreinatzen ari da nolabait zinemaldia. Urriaren 15ean iritsiko dela... Azaroan, ez? Azaroaren 15ean azken erromantikoak, aurreko asteburuan Marko, azaroaren 8ean, eta Nina maiatzaren 10ean estreinatu zen, eta orain daukazue Movistar eta Filminen. Hori da katalogoa, nire katalogoa. Eta Markora iritsi nahi genuen, hau ere bada, nolabait aurrekarien gatik eta Ander, euskal ekoizpenetan edo, oso esperotako pelikula bat, ez? Eta nolabait produkzio handi xamarra, ez dakite 3 pelikulak hartu beharko bazen ditu, produkzio volumenari dagokionez, nolabait sailkatu ote daitezken ere. Bai, egia da orain egiten gabiltzan pelikulak neurri nahiko antzerakokoa direla. Egia da neurri hori apur bat handitu egin dela azkenengo urteetan, pizgarri fiskalen kontuekin eta, baina bai, esango neuke Marko dela proiekturik industrialena, eta bai igual pisu gehien daukana zuzendarien gandik hasita batez ere, ezta? Eta aktoreak, elementu komertzialak ere badauzka, eta bai, zentzu horretan esango neuke Marko dela ambiziotsuena. Marko bada, eta azalduko diguzu ere, koprodukzio festa horretan, beharrezko festa horretan nola gauzatu den, baina pixka bat Moriarty sinadura daraman edo Garaño, Arregi, kasu honetan Goenaga ezain implikatuta, baina nolabait aurretik ere euskal zineman pixo handi izan duten zuzendarien lan berria, eta nolabait beraien, esango nuke bai zinema motatik eta igual produkzio motatik ere pixkat urrundu den lan bat, ez? Bai, nik eukin dut sorte itzela haiekin batu izana, ez? Irusoineko jardunean, eta egia dela historio bat idatzi dutena Moriartytarren Iruren eta Jorge Gilen artean, orain dela 20 urtetik atzetik zebiltzan historioa da Markoren historioa, eta lujoa zentzu horretan. Enrique Marko du protagonista, sindikalista, eta urtetan
oso ezaguna izan zen pertsona bat, nolabaiteko, autofikzio batean murgildu zena, eta spoiler gehiagirik ez egingo, baina nolabait, Flossenburg konzentrazio zelai haietat hartatik, ateratako, eta, horren baitan, bizitza osoan historia bat mantendutako pertsona baten inguruko, ez dakit, fikziozko lana, naiz eta oinarria ere, neurri handi batean erreala izan, Estander? Haiek asko hurbildu ziren benetazko pertsonan gana, Enrik Markon gana, eta izatez gainera hasieran dokumental bat egiteko intentzioarekin. Orduan gero hori joan da evoluzionatzen, eta orain fikzio baten baliatu da ez, baina gezurti baten historioa da. Eta uste zentzu horretan ikusle danok momentuen baten empatizatuko dugula eta defendatuko dugula inkluso pertsonaia hau ez. Sisplau, de veritat. Has estat a Flossenburg. Jaurti dioten Markoren galdera, eta hiru pelikula bekin dabil esan da bezala, Ander Sagardoi zinemaldi honetan. Zein da ekoizlearen lana zinemaldian zehar, Ander? Ze pelikula baten prozesuan, nolabait, zaila da den azaltzen, baina espazio finantziero horretan, koprodukzioetan, akordioetan, rodajearen prestakuntzan, 1000 prozesuetan egon daiteke ekoizlea, baina behin zinemaldi iristen dela zure kasuan hiru pelikula bekin zein da lana? Lana da, normalen izaten da kontzentratuta lana premierraren egunean, adibidez azkenen romantikoa gaztelenean daukagu, Markorekin izten dugu Perlak eta Belodroman daukagu azkenengo larun batean. Orduan, egun horiek izaten dira apurua, prentsa egunak eta apur bat koordinatze egunak, ez? Beste egun guztian iretza dira apur bat iparra galduta ibiltzeko egunak. Zabiltza bilera batzutatik, baskari batzutara, gero bulegora igotzen zara gauza batzuk iztera, gero bera, gero jaia gabean, eta askotan galtzen dozu ere garrantzia bilera bakoitzaena. Askotan ninoa jakin gabe oso ondo zertara noan gauza bakoitzera. Orduan, egun batzuk lasaiago, beste batzuk apur bat agobiatuago, baina, danetik. Zinemaldia bada, jendearen iruditerian zineaz gozatzeko espazio bat, pelikulak ikusteko espazio bat, ekoizleok pelikula asko ikusteko tarteare ez duzu izaten, baina zinemaldian zinema sortu ere egiten da. Normalean, ekoizle batek hemen 3 pelikula estrenatzen ditu, zure kasuan, Koldo ere hemen zai daukagu eta laizter izango dugu, uste dut beste inbeste dituela hemen zinemaldian, eta askotan proiektu askotan ere zeharkari ibilizarete ekoizleak, baina zinemaldian zehar, proiektu etorkizunekoak ere gauzatzen ari dira, edo batzutan jaiotzen ari dira, esan da? Bai, jaiotzen ari dira eta ematen da beti espazio bat, igual aspaldi hasi zenituen elkarrizketa batzuk sakontzeko edo geratzeko, eta aitzakia bada, zinemaldia oso aitzakia ona, jente asko batzeko, lankide asko batzeko, eta hemen apurua forma ematen hasteko gauzeri, eta ia gu zentzu horretan hemengo garen ez, sentsazioa daukagula, jentea badakila hemen egongo garela seguru egunero. Orduan zentzu horretan da apur bat kaotikoa, baina bai, leku ona da, eta bere funtzio nagusienetariko bat ere hori da zinemaldiarena. Ez dizugu eskatuko ez izenik, ez da sinopsi laburrik ere, ez da loglineik ere, baina bada egun hauetan gertatzen ari denaren artean, hola ilusia pizten dizun zerbait, esaten duzuna, proiektu hau lortzen dugun aurrera ateratzea, merezi dulako edo oso oinarri sendoak dituelako. Badago proiektu bat, datorren urte hasieran grabatuko duguna, euskeraz izango dana, eta hemen gabiltza telebista eta plataformekin bilera batzuk eukitzen, badauzkaia laguntza batzu, baina falta zaio apur bat tarte hori ez. Orduan, proiektu hori gauzatuko balitz, gu posik, baina badakiguna da behintzat datorren urte hasieran, euskara hautsean grabatutako pelikula bat izango dugula, eta lehen aipatu dugun salbuespenezko egoera hori berriro ekartzen, posik egotekoa da. Ez da makala, eta esperantza puntu bat ere ematen... Eta batez ere proiektu oso ederra dela. Ederra. Ander Sagardo izango dugu proiektu horretaz ziurrenik datorren urteko zinemaldian ez? Akaso bai? Auskalo. Dabizena otsailan grabatu gendun. Orduan,
nahi ez korrikan ibiltze, baina batzutan ez dago beste aukerarik. Bueno, guk esango dizugu, akaso nahiko genukela. Korri pixkat egin ezazuela eta Hori da, ospa hemen dezagula, berez. datorren urtean euskal fikzio bat ere, badugula zinemaldian. Datorren astean izango ditugu Garaino eta Arregi, haiekin ariko gara Markoren inguruan, aipatu dugu lehen ere, azken erromantikoak filmaren inguruan ariko ginela aste artean, Miren Gaztainagarekin, eta Ninaren inguruan ere aritu gara zertxo bait, eta oraindik saiatuko gara protagonisten bat ere gurean izaten. Beraz, Ander Sagardoi, eskerrik asko gure horbiltzeagatik, ikusiko dugu elkar egunotan hemendik, Seguro ez eta dago akaso erremediorik. mikroretatik garatago, kafetxo bat hartzeko ere, tartea izango dugu. Betio beto. Zaindosko. Eskerrik asko. Goizeko 11:29 minutu, eta gure bagoaz poliki-poliki aurren hemen bigarren kafean, azken 20 minututan murgilduko gara, gure gaurko azken gonbidatuarekin ere ariko gara, eta gaur nolabait zinemaldiaren saio hauek hasteko, ekoizpen girotik abiatzea egokitu zaigu, eta egia esan badakizu eta ikusten ekoizpenaren mundua oso gustoko dugula, eta ekoizpenaren atzean dagoen sekretu sorta horietatik baten bat gurera ekartzeare, gauza ederra dela bide batez, egunon Maite Bidarte lankideari, hementxe agertu zaigu gure Zurriolako txokoan, traste asko dakartza Maite, gero kontatuko digu zertarako, baina mikrotik kanpo kontatuko digu, lasai egon zaitezte. Baina esan da bezala, bagoaz gure urrengo gaurko gonbidatua aurkeztera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Conozcáis que en el día de hoy presento mi dimisión como concejal del Ayuntamiento de Ponferrada. Te presento, Ismael de Bencanta. Encantada. Yo no creo tanto en eso del partido, yo creo en las personas, ¿entiendes? Nevenka Fernández. Sé que durante los últimos meses han circulado todo tipo de... Todo es verdad. ¿Tú me crees? Hori da Nevenkaren pertsonaiaren ahotik entzuten ditugun lehen hitzak. Baina izan zitezkeen Giselle Pelikotenak edo La Manadaren biktimarenak, zalantzan jartzen delako beti biktimaren relatoa. Baina kasu honetan, Nevenka Fernandezenak dira hitzak, Mireia Oriolen ahotik. Iziar Boiainek Soi Nevenka egin baitu. 2000 urtean, Ponferradako udaleko ogasun zinegotzi zen Nevenka Fernandezek herriko alkatarengatik jasandako jazarpen gupidagabea kontatzeko. ¿Tú qué es lo que quieres? ¿Que me meto una caja de pastillas? ¿Tú has pensado en denunciar? Nunca se ha denunciado a un político por un tema así. Benetako gertakarietan oinarritutako historia. Itzal handiko politikari bat. Sexu eta lan jazarpenagatik epaitegietara eraman zuen lehenengo emakumea. Eta barrenak mugitzen dituen pelikula bat. Eta pelikula honen sorrerari buruz hitz egiteko, gonbidatu dugu Koldo Zoazua ekoizlea. Egunon, Koldo? Egunon, zemuz. Oso ondotazu? Baita ere, pixkat urduri, Urduri? kamaren aurrean eta zuzenean hitz egiteko. Ez nago ohituta, baina, bueno, saiatzatuko naiz. Aktoreak ekoizleak baino ohituago egoten dira, no? Askoz gehiago, gaude ditutik. Guatzean gaude. Beste zailtasun batzuk jasartzen ditugu, baina, bueno, hau nahiko zaila da, benetan. Bueno, baina polita da ezagutzea baita hor atzetik dagoena, eta orduan, lehenengo galdera egin nahi nizuna zen, oso hasiera horrenaz. Entzun diogu Iziar Boiaini esanez,
Juan Morenok eta zuk zeuk eraman zeniotela historia, ez? Zuen proposamena izan zela. Bai, 2021 nik uste dut zela, jama Isabel bukatzen ari ginela, edo, bueno, ja, behar bada hemen ginen, edo, eta berarekin eta Isa Kanporekin jasan genuen esperientzia oso gustokoa izan zen, bai pertsonalki, bai profesionalki, bai Isabel egiten. Eta pentsatu genuen zerbait gehiago eskaintzea Itziarri berarekin jarraitzen lan egiten, ez? Eta, bueno, egin genuen pixkat lan bat, ikerketa lan bat, istorioak bilatzen, eta goratzen naiz 3 istorio proposatu geniola Itziarri, eta hau aukeratu zuen. Eta, bueno, hor lana izan zen, hasiera batean, Nebenkaekin kontaktuan jatzea zen, guk Nebenka ez genuen ezagutzen. Eta, bueno, batzegon dokumental bat, Anar Pastorek edo orkestuta, eta egin genuen lehen lana Anar Pastorekin kontaktuan jarri ginen berarekin, eta Juan Jose Millasekin baitaren kontaktuan jarri ginen, zeren Juan Jose Millaz liburu bat idatzi zuen Nebenkari buruz. Eta beraiekin Nebenkaruntz hurbildu ginen, eta Nebenka hasiera batean nahiko, lotxati, bueno, ez lotxati, pixkat... Bai, zalantzak edukiko zituen, ez? Ez zaio gustatzen mediatikoki agertzea, gero bere bizitzako periodo baina pixkat pasatua zelon, eta pelikulan sartzea lan ikaragarria zen berantzako, ez? Baina, bueno, lortu genuen konbentzitzea eta eroso sentitzea, eta Itziar eta Isak egin zuten lana zen pixkat Maisabelekin egin zuten lan berdina, benetazko pertsonaiekin elkarrizketatzea, oso lan sakona egitea kokaketetan, dokumentazio egunkarietatik, sare sozialetatik, eta azkenean benetazko historio unkigarri bat gelditu da, nik uste dut, eta, bueno, importantena netzako baita zen Nebenkaren iritzia eukitzea, eta Nebenka oso eroso dago pelikularekin. Ikusi du pelikula bukatuta, bai. Ikusi zuen orain dela, nik uste dut hilabete bat, etorri zen bere semeekin, bere senarrarekin, psikologarekin, abokatuarekin, talde guziak badira osoa, eta ez zen momentu katartiko bat, nik uste dut. Bai, oso berezia. Pelikula egin ondoren, nik uste dut hori izan zen, pixkat harro sentitzen egiten dituzten gauzak, ez? Segurazki bihar kursarean beste atal bat izango da gure bizitzan, nik uste dut txalo ugari egongo direla baita ere. Oso ondo egindako pelikula bada, ikusteko aukera izan dut, eta egia da, ez dakit lanketa bat egon delako, gidoia bi emakume idatzi dutelako, edo zergatik, baina hain genero indarkerian oinarrituta dagoen pelikula bat izan da oso zainduta dagoela iruditu zait, batzutan ikusten ditugu agian beste batzuetan, gizon batzuk zuzendutako pelikuletan, bortxaketetaz hitz egiten da, eta agian ez da bat ere mimoa jartzen, eta ikusten duzu, eta arrotza egiten duzu, baina hemen ikusten da, zaindu duzuela proiektua, eta kontatzen dela kontatu beharrekoa, baina duintasunarekin, dela pelikularen gaietako bat. Beharrezkoa izan zen hori, eta gaina, nik uste dut Itziar eta Isak daukaten sensibilitatea parez gabekoa dela. Itziarrek nik uste egin ditun bere pelikula guzietan hor dago bere sensibilitatea oso argi, ez? Eta oso ondo egina, ez dakit. Eta guretzako baita ere, hemen benetazko pertsonaietan oinarritutako historia izanez, beraie errespetu bat beharrezkoa izan zen, ez? Eta nik uste dut hori oso asko zaindu dugula. Lantaldea aipatu duzu, hau jaio zela Maixabel amaitzen ari zinatenean, ikusten dugu, errepikatutako
bai, zuek, Ixiar, Urko Olazabal aktorea ere Maixabelen egon zen, baina ni jakin nahi nuke pixka bat epeengatik, denborarengatik, ze Maixabel zinemaldian estrenatu zen, Nebenka zinemaldian estrenatuko da, hori horrela aurre ikusita zegoen, pentsatu zenuten, zinemaldiak markatu ditu denborak, pelikula honenak? Maixabelen, bai. Ze Maixabel zen historio bat, guretzako oso garrantzitsua zela hemen aurkeztea, ziren izan, azken finean hemengo historio bat da, eta ikuste dut ikusleioa hau izan bertzela, nahi eta nahi ez. Nebenkaekin ez zen hori hasiera baten horrela programatuta, baina azken finean gauzak gertatu ziren era berean, filmatu dugu otsail eta martxo bitartean, Maixar egin duen bezala, gaina hemen Euskal Herrian egin dugu dena, lantaldea baitere nik uste dut lankide asko berdina izan diela, Mikel Serrano dekorazioan, Carmele Soler makillajean, soinu baita berdina izan dira, ia lantalde berdina izan da. Eta, bueno, burutu genuen lana epe berdinetan, eta azken finean Donosti izan zen, nik uste dut, helburua azkenian, baina ez zen gauza bat pentsatu genuna. Aipatu duzu, Bilbon grabatu zela, Zamoran ere bai, eta honegatik galdetu nizun. Historia hau Ponferradan gertatzen da, eta ezin izan duzue Ponferradan grabatu? Gauza nahiko bitxia. Asuntua da, Nebenkaren kasua orain dela 24 urte gertatu zela. Eta pentsatzen duzu, gauza ja aldatuko ziren, konpontuak egongo ziren, eta baina, bueno, joan ginen Ponferradarra permisoak eskatzea, udaletxean, eta herriko plazan, eta kaleetan grabatzeko. Zer, bueno, argi genuen Bilbon filmatuko genuela pixkat barruko eszenak, finantziazio lanak dela eta Bizkaian filmatu behar genuen. Eta baina Ponferran filmatu behar genuen kanpoko sekuentziak, zeren benetazko historio bat da, eta benetazko kokapenean filmatu behar genuen. Eta gure sorpresa izan zen, udaletxeak ez zigula erantzunik ematen. Eta astea pasatzen ziren, eta ez zuten erantzuten. Eta joan ginenea pisita bat egin genezakeen, eta esan ziguten ezetz. Eta azkerean, esan behar dut, ez zutela ezetzik eman. Asuntoa ez zutela erantzun. Eta ezin genuen hor filmatu erantzunik gabe, eta permisurik gabe. Baina, bueno, sumatu genuena bai, izan zen giroa. Giroa oso oraindikan ezen giro garbia. Giro nahiko tamala eta zikina zegoen, beldurra, ez dakit prejuizioak. Eta nahiko ikaragarrizko asunto, ez zinitzekoa, increíble. Bai, oztopo bat da, azkenean ez, Ponferradan gertatutako historia bat, Ponferradan grabatzeko aukerarik ez izatea, udaletxeak, ez zuelako ezer esaten, ez zuelako baimena ematen, baina aldi berean, oztopo horrek arrazoi gehiago ematen ditu pelikula hau egiteko. Benetan. Eta, baina ikuste duzu baita ere, nik uste dute historio hau herrian, ikuste balitu duzu notiziak, albisteak eta 2002an edo, epaiketa jasan zuen momentuan, herri guziak Nebenkaren aurka zegoen, alkatearen alde, emakumeak, neskak, gizonak, denak, izan zen, eta oraindik hor da, nik uste dut jende asko ja hori pasatu dula eta iritzi desberdina daukadala, baina beste nik uste dut jende talde bat oraindik nahiko ugaria beraren aurka dagoela oraindik. Bai, pentsa, Nebenkak kanpora joan behar izan zuen bizitzera hemen jasandako jazapenarengatik, eta Ismael Alvarez dala alkatea eta Nebenkari jazapen egiten ziona, urte batzuk beranduago berriro aurkeztu zen eta 5 zinegotzi atera zituen. Hau da, jendeak babesa ematen dio. Bera oso pertsona influentzia da, nahiko poterea dauka, ekonomikoki, enpresak, tabernak, hotelak, ezakit,
bere sarea dauka hor herrian, eta nik uste dut pertsona nahiko garrantzitsua dela, sozialki eta ekonomikoki, orduan ez da segurazki oso erresa berearen aurka egotea. Orduan, nik ez dakit, ez daukat detaile asko, baino sumatzen dut hor kazike antzeko pertsonai bat dela, ez. Eta, azkenean Zamora, egon ginen bilatzen beste herriei batzuk Ponferradaren antzekoak izatea, eta Zamora eukitu genuen, Zamora gurekin alde jarri zen, alkatea, diputazioa, denak errestasuna handiak, oso lan erraza egin genunan eta oso atsegina. Aipatu dugu Ismael Alvarez alkatea, Urko Olazabalek egiten du Ismaelen papera. Casting hori nolako izan da? Ze benetako historietan oinarritzen denean, pentsatzen dut zaila izango dela, bazikitez, Mireiak Nebenka egiten du, eta antza dauka, Nebenkaren antza dauka, Urkok izugarrizko lana egin du, benetan beldurra ematen du Urko ikusten duzunean, eta antza dauka baitaren fisikoa. Nola izan da, kostazitza izuen aktoreak topatzea? Nebenkaren papera egiteko aktoreza, nik uste dut lan haundia egon zen, zeren hor hasi ginen pixkat, Iziarrek beti lan egiten du Mireia Juarezekin, da casting zuzendaria, Bartzelonarkoa da, eta hasi ginen pixkat maila desberdin, eta lehenengo maila izan zen lehen mailako aktorezekin probak egiten, ezagunenekin, eta hor aurkitu genuen bi doiru, atsegina ziena, baina baita ere beste mail batea pasa ginen ez zain ez ezagunak izatea, ez? Zen azkenean, benetazko historioetan, nik uste dut pertsona aktoreza ez bali bada hain ezaguna, errealitate handiagoa ematen diola historioari. Eta bere, bigarren mail horretan, beste bizpairu aktoreza hautatu genitun, eta horietatik azkenean beste proba asko egin ondoren, ensaioak eta Mireia izan zen finalista, eta nik uste dut sorpresa handia izango dela ikusentzunentzako. Bai. Eta gero, Urkorekin, pixkat desberdin izan zen zeren ja, pertsonaia helduago bat da, adin hortako aktoreak normalean ezagunak dira jauziak, ez da inerresa aurkitzea bat ez ezaguna. Eta nik uste dut Iziarrek Urko zaukala buruan ja hasieratik. Maixabel egin ondoren izan zen esperientzia oso positibo eta sorprendentea, eta nik uste dut beste aktore batzukin egin genuen probak, baina azkenean Urko nahiko garbi zegoen erabakia. Izugarrizko lana egin dute eta Nebenkaz ari gara, horixe izan dugulako izpide gaurkoan, baina, zinemaldian beste bilan ere badituzu, Las Chicas de la Estación eta Querer. Bai. Nolako da, zinemaldia iristen da, eta 3 lan dauzkazu, eta 3 lan talde, eta 3 proiektu, eta 3 aurkezpen. Pixkat saturazioa, beldurra eta bertigoa baita ere, baina hor gaude. Lan taldea anitza gea, ugari gea ekoitzetxetan, 2 ekoitzetxe elkarrekin lan egiten dugu, Ekobalskidan ere enpresa, eta gero daukagu beste bat Madrilen, Feel Good Media, eta 2 lan talde hauekin aurrera ateratzen ditugu proiektu guztiak. Eta kasu honetan, zinemaldian 3 proiektu ditugu. Eta oso harro eta oso pozik. Niretzako proiektu oso berezi bat da Querer, Arlaudar Bidazuanen telesaia. Baita ere, historioa edo ideia guk proposatu genion Arlaudari, eta emaitzan ikustu dut oso ikaragarria dela. Ni benetan oso kontentu nago emaitzarekin, eta telesaia baita ere nik uste dut jendeari sorprenditu dela asko. Izango dugu ikusteko aukera, eta hitz egingo dugu datorren astean Quereren inguruan, eta mentxeariko gara, beste euskal produkzioak, beste euskal... Ostegunean dator, Loreto Mauleon. Loreto Mauleon ostegunean dator, eta jarraituko dugu datorren astean, baina
eguerdiko 12ak gainean ditugu. Bai, eta gainera gaurko egunak oraindik emateko duen horri errepaso txiki bat egingo diogu agurtu aurretik, beraz, Koldo Zuazuari eskerrak emango dizkiogu, gaur gurera hurbildu izanagatik. Segi fuerte zinea egiten, Saiatu gea. eskertzen dugu, eta tira, datorren zinemaldian ere estreinekoak datozela, eta kontatuko ditu. Aldugun, venga, Eskerrik asko. Eskerrik asko. These times are poignant, the winds have shifted. It's all we can do to stay uplifted. Pipelines through backyards, wolves howling out fronts. Yeah, I got my crew, but truth is what I want. Realigned and on point, power to the peaceful, prayers to the waters, women at the center, all vessels open to give and receive. Eta 2 minututxu besterik ez ezkigu geratzen, beraz, poliki-poliki agurtzen hasi beharko dugu gaurkoa, ez dakit itzorduren bat azpimarratzeko aukerarik badugu. Bai, noski. Bueno, gu hemen gaude, eta orduan ez gara iritsi Emanuelen prentxaurrekora, 11ak eta 5ean hasten zen. Itxura dauka baina parean daukagu Emanuelen kartela, beraz, sekulako itxura dauka, hau da klasiko baten berri interpretazioa, 70ko hamarkadako klasiko baten berri interpretazioa, beraz, ikusiko dugu Emanuelek zer eskaintzen digun, eta baino bai denbora ematen digula, ordu bat aterdietan, Javier Bardemen prentxaurrekora joateko, Donostia sariaren prentxaurrekora joateko, eta denbora ematen digu, soineko dotore bat jantzi, ia nola baitorraztu, eta inaugurazio galara joateko, gero gaueko 9etan, beraz, gaur itzordu potoloak badaude, eta denbora ematen digu noski pelikulak ikustera joateko, ez zeniari naiz prentxaurrekoetaz eta galdetaz, baina zinemaldira etortzen gara pelikulak ikustera. Eta baten bat gomendatzen kotan, nik kuriositatea daukat, arratsaldeko 9etan emango duten Emilia Perez ikusteko. Nik arratsaldeko 5etan Horizontes Latinosen cuando las nubes se esconden las sombras. Ni hortxe izango naiz, eta orkestea. Bai, eta gero arratsaldean idaukat 8ak eta 10 Tiempo de silencio y destrucción, eta oso itxura berezia dauka dokumental honek. Idazle baten oinarritua dago, berak idatzako liburu bat, eta bere seme-alaben bidaia bat, eta, bueno, bai, interesgarria dirudi. Entzuleok, asteburua izan dadila murgiltzeko behar bezala gaur abiatzen ari den zinemaldian, guk ere egin dugu gure lehen kontaktua, gure lehen harremana, baina astelenean goizeko 10ak eta 5ean hementsi izango gara aste guztian zehar protagonistan morduarekin, eta astelenean bertan Arantxagirre eta Jon Elaspiur datoz, 100 volantoren inguruan aritzera, Pello Gutierrezek erreplika filma orkestuko digu, zinemaldi alternatiboaren inguruan erariko gara, Imanorek kontatuko dizkigu proposamentxo batzuk, eta guk ere ordurako pelikula mordoa ikusita, izango dugu zuekin zer elkarbanatu eguerdiko 12ak bagoaz oraintxe, azken ordukoaren ordua, informazioaren txandamentxe naiz irratian oiana, datorren aster arte, Goiuri astelenen arte, entzuleok, zaindu asko ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.